San Pedro inguru hortan gaina, San Pedron jokatuko den Gipuzkoako batel txapelketari hasiera emango zaio une batetik bestera, eta jokatuko den lehenengo txapelketa mutilen infantil mailakoa izango da. Hemen txegaude, giroa izugarria, bera ondirik ez du egiten, eta estropada eremua zoragarria olako txapelketa bate ikusteko. Esatari bezala hemen, gurekin gure alboan ere, izango dugu, goiz parte guztiontan, Itziar Ola Sagasti, arraunlari oia, egunon. Bai, egunon denoi. Bueno, aste harrien dugu lehen txapelketa, mutilen txapelketa, zen ere infantil mailako mutilen txapelketa, zoritxarrez, bueno, bater gutxi izan ditugu, ligaska hontan, eta bueno, gero xago komentatuko ditugu beste zenbait kuestio. Lau bateleak jada presten daude, lehen kaletik Orio joanen da, bigarren kaletik Ibaika, hirugarren kaletik Etxeko train batela, San Pedrotarra, eta laugarren kaletik Zarauzko batela. Lau hauek jada prest, bandera txuria ikusten dugu hemen gure ondoan, epaila gora, bandera txuria, adi. Listo, bai ba. Asia da. Txapelketa kosta gintzai bigarren kale horretatik Ibaikako batelari. Stop esan dute. Stop. Bandera gorria. Bandera gorria, zeo zer gertau da. Eta... A ber, bate lehenago ateramen da, ikus ezagun, zer gertau den irtera hortan. Guegia esan gure guginan puntutik ez dugu ezer ikusi, baina bueno, zeo zer arraro gertako zan. Eta horregatik baten bate, bueno, aurreratu inda, o... Bale, ez dagoela, orain epaiek esaten digute, ez dagoela santziorik, ez dagoela zigorrik, moitu egin direla eta berriz emango dela irtera, beraz, bueno, irtera ustela... Ez erean gertatzen da, zigorrik gabeko irtera ustela. Bueno, atxeatu ingo zegu pixkatau, eta, bigarren aukera horretan, aurrera ateratzen den, eta... hasiera on bat ematen dioten Gipuzkoako txapelketa honi. Lau untzi besteik ez maila hontan, mutilele lau untzi izan dira, Itziar, eta kuriosoa, ez da, bitxigarri bezala, bueno, liga atzo irabazin zuenak, San Pedro, baina favoritotzat Oriotarrak eman ditugu ikusiaz atzoko estropadan alde nabarmena artea zutela San Pedro hori, hainzunea, 12 segunduko aldea ateatzaion, Oriok ez du parte hartu txapelketan, liga eskano bezan da, eta txapelketan bai. Hori da, Oriok 2 estropada jokatu ditu ligan, aldiz San Pedrotarra ligako txapeldun, eta atzo Oriok irabazi zuen, eta egia da, aurten infantil maila mutietan, talde asko ez dirala aritu du ligan, eta, ea orainea bigarrengo irtera honetan, ja estatxak hartu ditu, Ibaika zertxo baita atzeratuta. Arazoa ditu, bai. Bai, kolokatzen. Zer ere, Unax alkorta hor dugu lehemazaina, ja da bere estatxa hartua dauka. Aldi berean Zarauztarren lehemazaina estatxa hartu, baina agian batela bizkat ez San Pedrokoa ongi kokatu, beharko du bere batel hori. Eta Ibaikakoa pixkanaka badoa zuzentzen eta jada jarri daude. Adi beraz, lerrokatzen. Hoi da. Oraindik ez dago bandera txuririk. Arazoren bat obeste, omendu baten batek, Ibaikakoa hor dabil. Oraindik uste ditugu pixkanaka lerrokatzen. Ibaika atzera xeago. Atzera xamar. Dugu Ibaikako batela, berriro estatxa hartu eta zuzentzen ari da. Aldi beran ere laugarren kale hortatikan Zarauztarrak ere ustet pixkata horretu garko luketela. Eta baita ere lehen kale hortatikan agian horietarra, baina bueno, ikus ezagun, epaila bentsat, guaindikan ez du hemen kanpoko epailak ez du baimenik eman. Bandera txuri guaindikan ez du jaso. Baina
hor dabitza, lemazainei, bueno, ia kokatzen duten ez bater hori, giroa zoragarria, izugarria. Haize askorik ere ez dago horrenikan. Ez. Hori amabik alden, eguardi alden izanten da, ezta? Bai. Orduako ia dena botata izango da. Orain ematen du, baina orainik ez dago bandera txuririk lehorrean. Hori da. Orain bai. Adi beraz. Eta horretako epaia prest. Adi, zen da lau batela ja prest daude. Bandera hasia da beraz. Orain bai. Hasia da Gipuzkoako batel txapelketa. Infanti mailan, mutilen infanti mailan. 11 segundu hasi dala. Ea ba, hogira iritsi eta balekoa ematen du ez dala inongo arazorik. Balekoa dala eta 20 segundu pasadia. Genion bezala lehen kale horretatik Orio dijoa eta hor barruan doazten mutikoak hain zuen hause dia. Alex Barranco, Xabaten Brit, Ander Roig, Mikel Barranco eta lemazein bezala Gael Bilen Mateos. Bigarren kaletik Ibaika, Egoitzoin Ogeira, Aritz Aginaga, Iñaki Urrita Bizkaia, Iker Juanetei eta Unaix Alkorta lemazainen bezala. Hirugarren kaletikan Sanperotarra, etxeko taldea, hain zen ere Erro Sakon Lurgain, dugu aurrekalari bezala, Oian Leal, Joshua Menestayer, Aner Piñeiro eta Mikel Velasco lemazain bezala, eta Zarauztarra laugarren kaletik, Oier berezi hartua, Unax Errazkin, Eneko Agirre Zabala, Amets Landa, Ekaitz Txurruka lemazain dugun bezala. Ziaboga bakarra mango dute, infantilak, eta, bueno, irtera honetan nola ikusi dituzu, Ziar? Irtera honetan, aurrekoan bezala ikusi du, Ibaika zertxo baitatzera gelditu dela, eta, bueno, bai Orio eta bai San Pedrotarra, aurreratuta ikuste ditugula, Ibaika eta Zarautzekiko. Eta, bueno, hauek 5 minutu inguruko estropa daitegue, beraz, bueno, ja minutu terdi pasata, beste minututxo baten ja ziagorako izango ditugu. Bai, baina ematen du lehia nahiko estua dugula eta txekote batela, naiz eta atzokoan nahiko, bueno, oso atzean geratu horiekiko, baina gaur hor lehiatzen ari dela, eta borroka politia ikusten ari garela lehen kale eta hirugarren kale horretatik. Bai, eta estropa dauetan, ziaboga batea, garrantzia handia izaten du ziabogak, ez da? Ja ikuste zanen aurretik, edo ziaboga hon bat ematezunen. Eta baina, badirudi hori zertxo bat gerturatzen aizaiola San Pedroi. Beraz, ikusten ditzagun, hor lehia hortan, nik uste dakian San Pedro pixka horrexio? Bai. Ziaboga maten ari dira, San Pedro aurretikan, ondoren Orio, eta Zarauztarrak sartzen hasia dira ere ziaboga horretan, ziaboga bakarra, eta hor daude Zarauztarrak, ziaboga eman dute, eta azkenik Ibaika ere hor kostatza, baina dabil bere lana egiten Ibaikako batela, gogoratu ezagun, Gipuzkoako txapeketan gaudela, eta infantil mutilen mailako txapeketa ikusten ari garela. Ziaboga eman eta ematen du San Pedro ere zeo zer gehiago aurreatu dela, Ibaika honetan ziaboga ematen, eta ezakit sorpresa ezela, bueno, San Pedro etxeko batela gogor eta harin dator. Bai, eta liga irabazitako poz horrekin, eta azkenen liga, taldekide askok parte hartzeko aukera emate izu, eta estropadako erritmo hori hartuta, Oriok aldiz 3 estropada jokatu ditu, nahiko ondo ibili da 3 estropada horietan, baina, momentuz, badirudi San Pedro segundu pare bat aurreti datorrela. Ez du txiko hemen lehenengo kaleti datozteinak ere, eta buruz buruko baten amaituko gola nitxura dauka. Orain aldiz, ematen du Orio zertxo bait gerturatu dela, eta ikuste ditugu, infantil mailan arraunen denak zeakin nola da, txalekoa jantzita, ez da? Legiak esaten duen bezala. Bueno, ziabogan 2 segundu galde honda, besteik ez, San Pedro eta Orio tartean, eta hemen txampa polita ikusten azken txampa polita hau, leia polita, San Pedro eta Orio artean. 2 segundu kalde izan da, 2:26 egin du San Pedro, eta 2:28 Oriok egindako denbora 2:46 Zarautzek, eta 3:06 hain zen ere Ibaikak egindako denbora. Ikur ezagun, bukaera, izugarrie.
Tensio asko dago hor barrune, itziar, ikusten da, leia oso estuan datoztela bi batel hauek, eta ez dakit ba, Bai. foto finixa izango daune, ez dakit ba. Ez dakit, hemen gaina pixkat gauden direkzion okerrantzea da helmuga, eta kostako zaigu, antzematea zein izango dan. Hor da rima Eta pixkat. patroiak ikuste ditugu, hor animatzen, gazte-gaztetatik. Argi Bai. lehen kalea, argi lehen kaletik, hori jo, San Pedro hirugarren kale hortatik, oi. Hori jo, Hori jo, giazidu bigarren San Pedro, leia polita, estua, eta... Eta 5 minutetatik jetxita denbora, atzo ez bezala. Argi dago, atzo biek ere ez dakite, batel honenak ekarri zituzten ala ez, baina hor dagoain zautza, ere elmugaratzen, hirugarren postua brontzezko domina beraz beraientzat, unoet ja, 5 inguru, bai. eta pixka falta zaiona guendikan, Ibaikako batelari izango zaio, zeren bigarren kale hortatik. Politxa izan da, izugarrie, erritmo aldaketa noa izan duten, azkeneko txampa bizi etorri, bie? Bai, batelen azkenen txikiago izate hortan, palada gehiago hartzeko aukera demate izu, eta ikusi da, hor azkenengo luzean biak ikusteziala alkarren pare, eta denak erritmoa igo nahi, eta denbora aldetik ere, atzotik gaurra, asko bete ditu, ia 10 segundu, eta, ondo. Izugarri, Ibaikakoak pixkanaka gaia gerturatzen hasia dira, eta segidan bukaera emango diote ere, bere lanari, zorionak ere hauei, Ibaikako batelari, bigarren kale ontatikan, sartu ja, Ibaika, beraz, amaitu da lehen txapelketa, Orio izan dugu nagusi, mutilen mailan, infanti mailan, bigarrena San Pedro, euneneko engatik, izan da aldea, Orioren alde, hirugarrena Zarautza, eta laugarrena Ibaika izan dugularik lehen txapeketa honetan. Politxa izan da, bizia, eta egia esan ikusgarria izan da txapeketa hau, eta pozten geha, nola lehiatu duten infantile mailako lautra lehiaketak egin bat, lehen eta bigarren emozioa eman diote, bisitasuna eman diote, eta pozgarri izan da, holako lehi bat ikustea. Segidan hori joko lemazaina den Gaele Bilenek bandera jasoko du, hor doa Gipuzkoako Ferakuntzako diruzaina den Jose Ramon Gomez Esnal, berak emango du bandera, eta segidan izango du hor, bandera hori deika dabiltza, hor joko batelai, bandera hori jaso dezan. Hasiera politxa zan dugu, ziar? Bai, estropada lehiatuta, egia da txanda bitan zatitu dela, Orio eta San Pedro alde batetik, da gero Zautza eta Ibaika. Baina, ikusi dugu, ziabogan San Pedro ziuala aurretik, baina gero Oriok buelta emateko aukera izan dula. Eta, beraientzako ere pozgarria, estropada batzutan parte hartu, txapelketa etorri, eta irabaztea, gazte maila hauetan pozgarria izaten da. Eta bandera jasotzen nahi dian bitarten hemen Moiliatika, ikuste ditugu ja promesa mailako neskan, B finala edo Ferakuntza trofeoako parte hartzaileak, irterara gerturatzen ari direla, bai, hemen laurdenetan emango zaio irtera. Infanti mailako neskak hemen ditugu hor? Promesak, ez infantiak, barkatu. Infantilak horre prestatzen hasia dira, eta urrengo txanda izango du, baina une honetan ustet, ez dakiba, bandera jasotzen hasia da noez, hor ikusten dugu pixkanaka gerturatzen hor joko batela, eta bere bandera jasoko du genionen bezala lehemazainak, eta lehenengoa Orio aldea, zia. Bai, tripulazio bakarrak argi du, Oriok aurten, bate ligan zentratu beharrean, beste erabaki pentsatu, hartu du erabakia, aulki mugikorren, kazau honen dira asteburu honetan. Eta, batel bat aurkeztu du, eta bat irabazi du. Gogoratu ezagun zein izan den alineazioa, Alex Barranco, Xabat Enbrit, Ander Roig, Mikel Barranco, eta genionen bezala lehemazaina Gael Bilen. Izan dago hau,
txapeldunak, Gipuzkoako txapeldunak, infantil mailako txapeldunak. Hauekin apostua egin dute, eta pixkanaka hor dabiltza infantil mailako neskak federazio trofea lehiatuko duten emakumeak, neskatoak hor pixkanaka jarri nahian. Esan ezagun lehenengo izango dela federazioa trofea, eta gero txapelketa, nesken infantil mailako txapelketa, eta aurten, bueno, ligaizkan itziar, desente, ez? Partaide horrega, azpitik esan nahi du, mugimendua dola. Bai, egia esan, azken 2 urtetan, bati bat infantil mailan emakumezko gehiago egon dira gizonezkoak baino, eta bueno, horrek ikusten du, generazio aldaketa honetan ere, emakumezkoak badatostia, ezta? Bai. Eta oraintxe oriotarrak bandera astintzea publiko parean, eta arraunak igoko dituzte. Eta, bueno, pozik antzematen dira. Pensatu, lemazain hor dago bere lehenengo bandera, noa astintzen da. Bai, nahiko lan, bustita gaina gehiago pixatzeu da, bai. Bueno, era. Baina, ez du sekulaztuko, ez behak eta ez da barrundaena. Hori espero deu. Bueno, lehen txapelketako bandera eman da, astindu nahian hori ibili dugu zera lemazaina, horioko lemazaina, eta une batetik bestera, hasiera emango zaio, genionen bezala, B mailako, infantil mailako trofeo federazio deitzitza jona. Hau da, barkatu, 5 eta 8 postuak izango lirakenak. Oidak. Nesta txapelketako ez dute balio bere egindako denbora, hau da, hemen egiten duen denbora honena, txapelketakoa egiten balima hobekiago ez du kontatzen. Hori da. Federazio trofeako kontatzen du, eta txapelketako beste 4 izango dira. Beraz, lehen kaletik jada pixkanaka prestatzen hasia dira, lehen kaletik Ibaika Arraun elkarte izango dugu, bigarren kaletik Zarautze Arraun elkartea, hirugarren kaletik Zumaiko Telmo Deun, eta laugarren kaletik Larrun Kosta elkartea, Urdioko. Hori da. Urdioko non pozgarria da, ez da, Urdiokoko infantil nesken batel bat ikustea, nahi harritu nau. Ziar, olako iparraldean ibiztzea ja, olako neskekin eta astea eta horrelako ontzitan eta untzi txiki hauetan, maila txiki hauetan. Bai, bueno, egia da azken urtetan, eta bueno, lehen ere bai, baina Urdiokok beti ateatzen dula batel bat edo beste, Gipuzkoko ligan parte hartzen du eta txapelketan, Euskadikora joan aurretik. Eta, bueno, pixkanaka, han ere, badirudi gazteri deia iritsi zaiela arrauna probatzeko. Hala da, hori ematen du. Bueno, hauek ja presen daude, eta hor dago, hirugarren kaletik, Zumaiko batela, jada bandera txuria, kanpotik astindu dutena, eta ni epaiaz detik ikusten. Bueno, guretan bandera gorria, listo. Hasia da beraz federazio trofeoa, lehen kale hortatikan Ibaika Arraun elkartea, eta barruan doazen neskatoak, Irati Amoribeta, Maialen Maioz, Maialen Rodríguez, Melani Moreno, eta lemazain bezala Iraia Salbide. Bigarren kaletik Zarautzeko batela, Lore Azkue, Leire Aramburu, Aiuri Alberdi, Lur Zabaltza, eta Aines Galparsoro lemazainen bezala. Hirugarren kaletik Saiara Mendoza, Laiane Juaristi, Ariane Larrañaga, Irati Lizarralde eta lemazainen bezala Garazi Zubizarreta, hau izan da Zumaiko batela, eta laugarren kaletik Urdioko batela, non barruan doazen neskatoak, hoxe dia, Magi Larrondo, Aurin Saimakari, Maritxu Saimakari, Alaina Zugarramurdi eta Amaia Miura, bera dugu lemazain bezala. Hasiera honetan, zerrik aipatzeko aitziar? Nahi hemen lehenengo kaletik Ibaikak indun irtera gustatu zait, eta ez dakit perspektiba dan edo lehenengo kale honetatik ondo ateratzen dian itxura ematen du. Gero ziagoga iristeianen nola dabiltzan, baina bueno. Eta, bai, hemen ikuste dugu, pixkat lehen aipatu duguna, ez da emakumezkotan, bai, aurten ligan bataz beste 13 tripulazio ibili diala, eta gizonezkonen 5 inguru ibili diala. Eta,
nabarmena daula, bati bat gazte mailetan, emakumezkoen gorakada eta gizonezkoetan, geixi bai dala kostatzen. Horrek aritu nani, epokak izateia, ez emakumezkoak neskatuak gehiago sartzea, baizik eta infantil mailan mutiletan, hainbat gutxi ikustea. Horrek... Bueno, agian gero egia da, arraunean hasteko mutiletan, agian zertxo bait berandu xeago jende gehiago hasten dela, kadetetan, edo 14-15 urtekin. Egia da, eskola kirola dagola, kirola asko probatze dituzula, arrauna, igual egun gehiago eskatze izkizula, baina, hori probatu arte izaten da, eta gero, izaten da, kuadriak, ez da, zure ingurukoak non mugitzen dian, zu ere aruntza. Hala, batez maila hauetan eta adin hauetan. Bueno, ziabogararea hurbiltzen hasia da, eta nik uste hirugarren kale hortatikan, Zumaia aurretikan doala, eta dominatzen ari dala federazio trofeo hau, eta ia esan diteke hor dabil, bai Zumaia eta baitare Zarautza, elkarlanen, aurretikan Zumaia, baina oso gertu hor ikusen ditugu Zauztarrak, eta denbora berdinean, hirugarren postu hortan, lehenkaletik Ibaika eta Urjoko, bentsatenik horrela ikusizkinate, Ziar? Bai, Zumaia eta Zarautz oso gertu, Zumaia zertxo baita aurretik, eta Ibaika ere, hortxe, eta nik uste gorain, hiruren artean, azken luze hau edo bigarren luze hau, elkarri ikusten jongo jala, baina oain iruditan, Zarautza eta Zumaia oso gertu ikusten dira elkarren gandik, eta erritmoak ere ikusten ditugu bisituta, eta gorputzak ere hor, gora eta bera horrekin, gehiago nahi horretan, eta paladak ere oso bisi, Biek. Eta buruz buruko hori Urola kostako tripulazio horietan. Argi dago horrek ere baduela, ez da? Berain arteko grin hori, Zauzta eta Zumaiaren artean, izan gutela, bukara arte, hor bisi datozen bi untzi hauek. Esan dezagun ziabogan imandako denborak, 2:48 Zumaiak egin duela, 2:49 hartu diogu Zautzari, eta denbora berdina 2:50 bai Ibaika eta baitare Urjokori, beraz lehia hor ditugu, bi aurretik, bi atzetik, naiz eta ematen du Urjoko pixka atzan gaitu ala, eta lehenkarletik, ez deka, igual dugun perspektibatik, Ibaika ematen du pixka, astindu pixka bat eman diola, eta lehenkarletik ere pixka gerturatu indala Zumaia eta Zautzari. Bisi eta horre Zumaiko neska hor dena gorpuz guztia mugitzen nahi diala, indar guztikin, ez da, gehiago nahizuna, eta irudipena ematen du, Zumaia eta Zautza hor da biltzala, eta alkarri, amarrekoan hor jo, baina, orain, irukotea, Ibaika ere sartu da, eta Zautza igual zertxo bait atzera xeago, baina nik uste dut hor dala amarrekoa jo, eta pini pixkat aurreratu, eta gero zu, eta ea oain azkenengo 50 metro hauetan, zenek aguantatzen duen, ja ikustitugu gorpuz guztia moitez tiraka daukaten danakin. Eta argi esaten Ibaika lehen kale hortatikan, eta hirugarren kale hortatikan ematen du nabarmen, egon daitekela Zumaia laugarren, saikatu dela Gipuzkoako ligan, saikapen orokorrean, eta lehia hortan ematen du azkenean Zumaia ematen du. Zumaiak aldea azkeneko luzera hontan aldea handitu egin du, Zarauzkekiko, eta Zumaia izango dugu hor txapeldun Trofeo Federazion. Sartu da Zumaia, ondoren Zautza, Ibaikara gertu, baita Zumaia, Ibaika, eta laugarren kaletik sartzear dona, hain zuzen ere, Urjokoko batela. Hor dago, sartu dana Urjokoko batela. Beraz, Zumaia izan dugu irabazleen, Federazio Trofeo hontan, bigarren postuan Zautza, hirugarren postuan Ibaika eta laugarren postuan Urjoko. Segidan denbora ofizialak izaten ditugun eta zuei ere kontatu. Bueno, netzako sorpresarik ez da izan, ikusia zen liga eskanen laugarrenak saikatuak izan diala Zumaiko batela, igual beha intzako pena finalean ez egotea?
Bai, seguro, bueno, gaur kontsolazio finala esaten zaio bezala, bueno, gaur behintzat txanda irabazita, baina egia da, bueno, finalea sartzea ere pozgarria izaten dela, kasu honetan, ligan laugarren postuan zian, izan ere, bueno, bai San Pedro be, Tolosaldea be, aurretik izan dituztelako estropada batzutan. Eta ora, Bai? ez, kasu honetan, bueno, finala jarraian izango dela, bai, ez dagoela hainbesterainoko tartea, bueno, saririk orain ez dagoelako banatzeko, amaieran emango da sari banaketa ofizialean, bueno, trofeo hori. Bai, beraz, hau dira batean dio estropada bat bestean atzetikan, atxedenik ezago, eta guain A finala jokatuko da, eta gogoratu ezagun zeintzu da lanean A final hortan. Lehen kaletik Mutrikuko batela, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik San Pedrotarra eta laugarren kaletik Hernaniko batela. Beraz, lau hauek txapelketa jokatuko dute, eta, bueno, infantilen esketan, esan dezagun, ligaizka nola gelditu dan, San Pedro, bueno, puntu esiente eta izkio, bigarren saikatu izan den Tolosaldea ari, eta ematen du hori favorita izan daitekela etxeko batela, baina bueno, lehiatu imar da, eta Tolosaldeak betidanik izan ditu, arrobin eta maila hontan ere, nahiko neskato finak eta txapeketa polita eginduna. Bestalde Mutriku bosgarrena saikatua izan da, eta Erni segarrena, Gipuzako ligaskan. Baina aldiz, Mutrikuk irabazi zuen atzoko sailkapen estropada. Egia da Mutrikuk okerz banago estropa bat gutxiago jokatu zuela ligan. Eta beno, gaur lehia bizia izango da, Hor nik uste Laurak ere, aukerak dituztela irabazteko. Egia da, ligari begiratuta, San Pedrok puntu asko ditula. Eta ea... Ea zer gertatzen den, nik ustete berriro hor erdiko kaletan izango gula txapelduna. Hori da nera postua, gero ikusiko dugu. Asmatze duan, ala ez, bai San Pedro etxeko batela eta Tolosaldea. San Pedro nesketan ere lana egiten dugu baki eta hor bere fruituak bai. Bai, aurten San Pedro bateletan oso ondo ibili da kategori guztitan, eta bueno, ea gaur etxean jokatzen duten honetan, bandera bat edo beste eramateko aukera duten. Bandera txuria gora. Argi beraz, astear dago eta nesken infantil mailako batel txapelketa, Gipuzkoako batel txapelketa, adila! Asia da beraz, Gipuzkoako txapelketa, bixi netzako eta lehen kale hortatik Tolosaldea, eta ordoaz bandera txuria atera da kanpo aldetik, ea 20 segundo honetan ez da zer gertatzen, 20 segundo baleko beraz dugu txapelketa, eta gogoratu ezagun lehen kale hortatikan nortzun doaz batel horren barruan, Mutrikuko batel hortan, Aizea Arrieta, Udane Gutierrez, Iraia Ituarte, Garazi Flores, eta Maren Agirre Zabalaga Lemazain lanetan. Bigarren kale hortatik Tolosaldeako neskatoa ditugu, barruan Enara Amondarain, Garazi Toledo, Zuara Etxeberria, Jare Egia eta Uxue Errondosoro, Lemazain lanetan. Hirugarren kaletikan Elene Etxebeste, Laia Gartzia, Andrea Ortega, Malen Iza eta Arian Araujo, hor Lemazain lanetan, eta laugarren kale hortatik Eider Redondo, Uxuri Zabalegi, Erika Baz, Aranen López de Luzuriaga eta Beñat Itzeta dugu Lemazain lanetan Hernaniko laugarren kaletik doan baten horretan. Leia, nola ikusten duzu Itziar? Estua? Oso estua, irudi hauek erakusteuen bezala, badirudi San Pedro zertxo baita aurretik dijoala, baina lau ontziak hortxe oso tarte txikian, eta, bueno, ni ziabogak ikusteko desiatzen. Baina bai ikuste dugu, aurreko txandakin konparatuz, momentuz behintzat, gorpuzkerak eta ez diala inasiak ikusten aurreko txandan bezala. Gehien bate, Juanekon zen luzean, nahiko txukun jundia, baina bueltakon izan da, denak astindu nahian, gorpuz guztian moitzezan. Nekatzezeanen, aldezunakin astezea ja moitzen, eta hauek oso txukun ikuste ditugu lau tripulazioak, ziabogaren bila. Eta argi, zen da, segundo eskasean barru, ja da
ziaboga ematen hasikoa izango dira, eta nahiko estu genionen bezala, erdiko kalertatikan, hirugarren kaletikan ematen du San Pedro agian aurretik junda daitekela, baina ez dago ezer. Mutriku ere nahiko gertu. Bai, joaldin bat egina, emateu zertxo baita aurratzeko, eta Bai, mutriku esango nuke aurretik, Bai, mutriku aurretik, hor da ziaboga ematen mutriku, mutrikutza ja, lehen kale hortatikan, etxeko taldea San Pedro ja, Tolosaldea ja, eta laugarren kaletikan Hernani ja. Berazen lau traineruak iman dute ziaboga, eta emandako denborak 2:23 hartu diogu hain zuzen ere Ibaikatu mutrikuri, bi... Bai. 2:26 hain zuzen ere Tolosalde barkatu San Pedrori postu horretan, hirugarren postuan Tolosaldea 2:18 eta laugarren postuan 2:19 Hernaniko batelari. Aldea nabarmen, ezta? Bai, nei gustatu zaitena izan da mutriku, bueno, ziaboga zabaltxeagoa izan du San Pedrona baino ziabogatik atera dianen iruditu zait 10 bat edo joduela eta bentajatxo bat atera diela, ea oain aguantatzen duten edo ez, eta urteak izango dira mutrikok ez dula Gipuzkoako txapelketa bat irabazten, eta bueno, alde hortatik, ea San Pedrotarra izango den edo mutrikuarrak izango diren. Bueno, lehia astua dugu eta gauza den bezala, lehenengo luzera honetan nik bentsat bate asmatu eta mutrikuarrak ematen dute hor datozela, aurretikan lehen kale hortatik, ordoa jo eta San Pedro gerturatu nahian, baina hor dabiltza atzasio gelditu dianak, bai Tolosaldea eta baitare Hernaniko batelak. Hoi ematen du eta lehen kale ontatikan mutriku eta arraunean nahiko txukun, Itziar? Bai, agian zertxo bai zabaldu dira 0 kalerantz, baina bueno, oso txukun ikuste ditut, eta ziabogatko irteera hortan, asmatute bain ematen du zertxo bait nekatzen hasiak direla, eta ea zenek aguantatzen azkenengo 30 segundu hauetan erritmoa, baina nik esango nuke mutriku oso ondo datorrela. San Pedro oraintxe erritmoa gora, Hernani ere baian laugarren kale horretatik. Bai, eta nabarmen ematen du, nabarmen ematen du lehen kale honetatik mutriku estropa izugarria eginez, hor lehen postuan datorrela, bigarren postuan San Pedro, eta animoa... Eta hemen senti entzute dugu arduraduna mutrikukoa pozez, ezta? Beraientzako txapelketa izan daiteke, bai, alamaten du lehen kale hontatikan, sartuko da mutriku lehen postu hontan, hor dator mutriku txapeldun. Mutriku txapeldun, 5-12... Mutriku San Pedro, bigarren postuan eta hirugarren postuan Hernani. Ja San Pedro, Hernani nentzat, hirugarren postua, argi, horre, Hernani eta Tolosaldean arteko hirugarren postu hori, bideo finish ikusi beharko dugu. Hirugarren postu hori argitzeko, baina lehen postua lortu duna eta Gipuzako txapelduna izan dena, mutrikuko batela izan dugu, Itziar. Bai, eta orain hain itzan galdezka mutrikuko arduradunari, semat urte mutrikuk etzula Gipuzkoko txapelketa hori basten, da esan dit, asko, beraz, poste naiz, ezta, kolores berdinak ikustea Gipuzkoako txapelketa honetan. Hala da, eta guk hartu dionen denbora, mutrikuri 5 eta 13ko izan da, 5 eta 5-19 San Pedro hori, Tolosaldea eta Hernanin arteko bideo finish ikusi barko, zeren eta oso estu eta erabaki gorra 5-25 hartu dioguna bi batelei. Tolosalde hirugarrena gelditu omen da. Bai, hori da. Denborak oraintxe bidali izkiat eta irikitze zaizuten. Hor dugu... Teknologia asko. Ematen du ala da, errepikapena ikusten ari gareala, eta Tolosaldea bigarren kale hortatik izan da dela hirugarren postua. Irabazlea, mutriku izanen dugu, eta mutriku beraz txapeldun, Gipuzako txapelduna, mutrikuko batela lehen kale ontatikan, eta ez dakit sorpresa ez, baina
Apostuak egiteko ez nago. Tia, ez nago. Ez, bueno, liga alde batetik, bestetik estropadak, eta bueno, beti izaten da, ez da, liga, erregulartasuna, eta parte hartzekoa, eta ikasteko, eta txapelketa, egunak, momentuz haizea ere ez da atera, Batez. eta eguraldia ere ederra, ikusleak ere gerturatzen, eta hor ikusten dugu mutriku gerturatzen bandera jasotzea. Bueno, mutrikuren garaipena atxenaltxo bat hartuko dugu itziar, eta urrengo estropada jokatuko den urrengo estropada izango da mutilen etorkizuneko txapelketa, Trofeo Federazio besan da mutilena, eta beraz minutu eskas barru hemen izango gara berriz ere, San Pedrotikan Gipuzkoako batel txapelketa zuzenean zuei eskaintzen. Oin arte! Bueno, posta aurrea. Bueno, mutrikuko neskak jada hor. Bandera astintzen momentu unkigarri hau. Honi kostatzen zaio lemazainari, mutrikuko lemazainari amaren agirezabala, baina zein portatu. Bandera eskutan dute guztua gaine. Lehorretik eman dira bisua, benga, arrauna gora, lehenengo aldi hauetan, askotan ez dezu jakiten zer egin. Eta hortxe argazki polita bandera gora, oza, arrauna gora, bandera eskendu. 5 segundoko aldea, nahiko nabarmen, 5-4 mutriko egindakoa, San Pedro 5 5 Hernanitas Tolosaldean artean, baina eunenekoak Tolosaldearen alde izan dira. Beraz, hau izan da, infantil nesken txapeketa mutrikuarra, genionen bezala, Aizea Arrieta, Utane Gutierrez, Iraia Ituarte, Garazi Flores eta Maren Agirtzabalaga, Gipuzkoako txapelduna. Horrengoak, etorkizunekoak ditugu, eta hauek 1500 metroko ibilbide dute, eta irtera ziaboketan ditugu. Hori da, kanpoko balizetatik aterako dira. Kasu honetan ere bi txanda izango ditugu, lehenengo kontsolazio txanda edo Trofeo Federazioa, eta ondoren txapelketa. Egia da, kasu honetan federakuntza trofeoan, lau beharrean 3 izango ditugula. Eta, bueno, batzutan, barkatu, galdetzei ea zergatik mutilak, neska mutilak, Gipuzkoko federazioak berdintasun plan horren barrenen, erabaki hartu zuen, urte batean jokatze bazan neska mutil, datorren urtean mutil neska kategorika, eta beraz, urtero batzuk lehenago eta ondoren besteak. Eta batemak esalda, ba?
Ez, baina, bueno, ea zergatikan, Bizkaian adibidez ez dute horrela egiten, Bizkaian jokatzen dute lehenengo neskak eta ondoren mutiak, Espainia mailan ere bai, eta, bueno, Gipuzkoan egia da, iaia 15 urte edo gehiago badirala, bueno, jokatzen zutela lehenengo neskak eta gero mutiak. Baina azken urteetan, txandaka egiteko erabaki hartu zen, da, bueno, jendea gustora dagoela esango nuke. Eta gitxo. Hori da. Bueno, hemen gure aldamenetik pasatzen ari dana zera da, Donostiarrako trainerua. Hauek ere beren traindu hain dute. Bai neskak eta bi mutilezko bienak ikusi ditugu. Beren traineruak. Jende asko Pasaiako badia honetan lapurtarrak ere ahotsez behintzat iruditu zaizkit beraiek zialan urrutira ikusi ditugunak, Pasaiko guztiak. Eta irteran prest, ezta? Edo ez da txartzen? Hor da biltza, bigarren kale hortatik Hernaniko batela, etorkizuneko batela, mutilen batela kostata, baina zuzentzen hasia dana, eta epaile ikustalde zuitziar, atziak kalde hortan. Hemendikan ez, ez da txakartuta, ea irudietatikan, eguzkiak ere jotzen du, eta... Bigarren kaletatik Hernani, Ibaika hirugarren kaletik eta Urjoko laugarren kale hortatik arituko dira federazio trofeo hontan. Gizonezko mutilen kadete etorkizuneko mailako txapelketa dugu. Bandera txuria lehorretkoa, bueno, ikusten dugu, eta... Aldi beraz... Eta bandera gorria, oain gora, listo. Atera dia beraz batelak... Kadete mailako federazio trofeontako partaideak, bigarrenen kaletik arraunian ditugunak, Iñaki Merina Peña, Jonander Zubimendi, Iker Enbellido, Axel Zabalegi eta Irati Fernandez Hernaniko arraun elkarteko batela dugu hau. Hirugarren kaletik Ibaikako mutikoak, Garikoitz Abal, Egoi Kobos, Garai Aristi, Adur Arranz eta Unax Alkorta, eta laugarren kaletik Urjokoko batela, Paul Chevalier, Imanol Arroabarrena, Andoni Garbizu, Eneko Roteta eta Aritza Sarria hor lemazain bezala. Arraunean ditugu beraz, promesa mateko mutilak, eta, bueno, saikapenak ikusiaz nola gelditu dian zean, Gipuzako ligaskan, maten du Ibaika favorito bezala, hirugarren kale hortatik izango genula. Ikusiaz, zazpigarrena saikatuak izan dela, ideala, Erreniarrak behatzigarrenak eta Lapurtarrak 12garrenak. Eta nola ikuste dituzu? Zuk esan dezun bezala, Ibaika oso ondo atera da. Eta, bueno, bigarren kale hontatikan, Hernaniri zertxo bait kostatzen nahi zaiola ematen du. Bueno, lehenengo irtera honetan, egia da kadete mailan, promesa mailan, asko kostatzen dela, asko aldatzen dela hiru luzeta izatean, eta, bigarren luzea egiten zaiela. Bizi aboga mamarituzte, hiru luze, eta bizi aboga mamarituzte kadete promesa mailako mutikoek, baitare neskatoak, eta Ibaika hasieratik ematen du argita nabarmen dominatzen ari dela federazio trofeo hau. Hor metro eskasik gelditzaile ziaboga emateko, Ibaikako baterari, Urjokoko batera nahiko txukun, hor laugarrengo kale hortatikan, bigarren postu horretan, leia hortan Hernanikin. Hor doa bere ziaboga mana nahian, hor da hola mazaina jada bere arrena sartu, eta emanduia ziabogak, Ibaika, hor da Urjoko ere bai, ziaboga mandu, eta noaino junda Hernani, ziaboga matea, Jesus. Zertxo bai zabaldu zaio. Juntzate, bueno, ikasteko dena hemen ikasteko hau eta guer bai, ziar. Eta Ibaika oso ondo, eta aipatu promesa kategoria izateak zergatik ez kadete eta promesak aukera ematen du, infantil mailakoek ere promesa kategorian arraun egiteko, eta kasu honetan Ibaikan, bi arraunlari ikus ditzakegu txalekoarekin, patroiez gain, horrek esan nahi du, gazteagoekin ari direla arraunean kategoria honetan, eta hori ere garrantzitsua iruditze zait, edo aipatzekoa. Bai, zuten diozunen bezala, Ibaikako zeane batel horretan bi infantean lehen ditugu, hain zuzen Egoi Kobos eta baitare Garai Aristi infantilak,
eta horregatik derrigorrezko txalekoa eraman behar dute, zenion bezala. Beste tripulazioetan, kadetak ditugu arraunean, adibidez zean, Erraniko lemazaina infantila dugu, Irati Fernandez, eta beste Urdioko berriz denak dira, kadeteak ditugu. Arraunean ditugu eta esan ditzagun emandako denborak lehen Ziaboga honetan 2:27 Ibaikak egin duenen denbora, 2:14 Urdiokok eta 2:26 Hernanik egindako denbora lehen Ziaboga honetan. Gauzak ematen dute berri joan diala eta bihar dindu aztela. Ba, Ibaikak aurre hartu du eta txanda hau irabazteko sendo ikusten da. Eta, besteak zertxo baita atzera xago, baina horiek ere, buru belarri lanean. Nekea pixkanaka sumatzen hasiko da, eta beroa ere pixkanaka temperatura goruz doa. Bai, hor ikusitugu momentu baten, Hernaniko zipristinak gehitzen, nekea datorren bezala erritmoa igo nahi, eta, luze xamarra. Luze hau. Erritmoa igo eta mantentzeare kostatzen hasia da. Bai, Ziaboga hor ikusten da, eta Ziabogarako normalean, paladak igotzen hasten gera, eta hor doaz, ez da, Ibaikakoa norabide hartuta. Bai, Ibaikako batela Ziaboga ematen hasia da. Eta ondo estua, Bai, lehenengoa pixka zabala egin zaio Ibaikakoari ere. Eta Urdiok ere bertan da, Ziaboga ematen, Urdiokoren za, Lapurtarra beraz bigarren postu hortan, eta bigarren kale hortatik Hernaniarrak ere eman duten beraien Ziaboga. Nola ikusi dituzu? Lehenengo Ziaboga baino estuagoak, ez da, lehenengoan bai zabalagoak iruditu dizaizkit, baina oraingoan, hobeagoak esango dugu, estuagoak ez du esan nahi hobeagoa, baina ze askotan estuagoa egiteakin gehiago geldiarazte zu ontzia eta arrankatzea kostatzen da, baina kasu honetan ez dira asko gelditu hirutaldeak. Egindako denborak Ziaboga honetan Ibaika nabarmen genionen bezala lehen postu horretan, berenen azken luzeran daude, 5-0-3 egin duenen denbora, Lapurtarrak 5-12 Urdiokoren denbora, laugarren kale hortatik eta 5-18 Hernaniarrek egin duten denbora, bigarren kale hortatik eta Ibaikako batela ez dakik guregan aldator. Bai, gero hemen garrantzitsua da, bakoitza bere kaletik sartu behar duela, Eta, bai, zertxo bai zabaldu da, baina, Bigarren kalentara nabarmen ematen du etorri dela, Ibaikako batel hori ematen du behintzat, eta ez daki guain lemazaina ere pixkate mugitzen hasi da batel hori eta norabidea zuzentzen hasi ere, bere kale hortatik. Gauzak argi eta garbi ematen dute eta Lapurtarrentzat adibidez, estropa txokuna egiten ari dianak, gogoatu zango ligaizkan 12. postuan geldituak izan diala, saikapen orokorrean Lapurtarrak, eta gaurkoan atzean Hernaniarrak utzituztenak, eta Hernaniarren lemazainak arazo bat edo beste badauka, bere batel hori ekartzeko. Bai, ematen du une oro ontzia zuzendu nahi handabilela, ez dakit alde batek gehiago tiratzen dion besteak baino, bai, nabarmen gelditzen dira ontzi txikitan eta zipristin bat edo balantza bat ikusten danen, agian traineruetan ohituta gaudena baino gehiago nabaritzen dira. Ibaikarentzat azken txampan sartuak endia horeretako mutikoak azkeneko metrotan eta une batetik enbestera amaiera emango diote bere lanari eta federazio trofeoa irabazi ere. Ordoa Ibaika, argi sartzea da, Ibaika, Urdioko bigarren postuan sartuko dena, Urdioko laugarren kale hortatik barrua, eta 10 segunduko alde izan da bata bestearekiko, eta Hernaniarrak ordoa bukatzear beren lana, Hernaniarrak bere kale hortatik beraientzat, eta hartutako gure denborak hauesek izan dira. 7:41 Ibaikarentzat, 7:50 hain zen ere
Urriokorentzat eta 8-0 bat Hernani rentzat federazio trofeo hontan. Beraz, amaitu dugu federazio trofeoa eta urrengoa txapeketa dugu, itziar. Txapeketa, bueno, nahiko estu izan daitekena, hain zuzen, San Juan eta San Pedro artean puntu bateko gatik, hain zuzen, San Juan darrak txapeldunak izan ditugu, Liga eskan. Bai, liga oso borrokatua junda bai San Juan da bai San Pedron aldetikan, eta bueno, gaurkoak ere itxura guztia du horrela jungo dala. Bueno, Pasai Donibanen lehen kale hortatikan joanen da, bigarren kaletikan San Pedro, hirugarren kaletikan Getaria, eta laugarren kaletik Zumaiarrak izango ditugu leian. Genionen bezala San Juan eta San Pedro artean puntu bat egon da, Liga eskan San Juan darren alde, pentsatzu zer nolako borroka polita izan dezagun, hemen, Pasaian, San Juan eta San Pedro artean. Bai, eta bueno, ikusita, San Pedro hainbeste liga irabazita, tokatzen zaio, txapelketan bate irabaztia, Bueno, eta betxoin hemen denbora ofizialak orain ditugu, oraintxe jaso ditugu. Segidan izango ditu, beraz, denbora ofizialak eta... Ibaikak 7 eta 40, Larrun Kostak 7 berrogeita 10 eta Hernanik 8-0 bat. Bueno, beraz, horiek izan dira denbora ofizialak, zean eman ditugunak, promesa mailako mutilen federazio trofeoan, eta ni usten du, ja lerrokatuta ditugula, ezta? Lau batela, Gipuzkoako txapeketa jokatu baruten lau batela hauek, itziar? Bai, estatxa hartuta, orain ikusten dugu lehorreko epailea edo kanpo epailea izango sana, megafoniakin markatu nahian, lerrokatu nahian lau ontziak, eta gauden lekutik ea banderak ikusteko aukera dugun. Mugimendu hori bentsat, ureko epaileak mugimendu hori, bere bandera eta guztikin, ea ikusteko aukera dugun, eta goratu ezagun irtera puntua normalian lehenen ziaboga izaten den leku hortatik handala, kanpoko aldean, 1500 metroko lana izango dute, mutikoak. Aiba, listo. Atea dia beraz, txapelketan mutilena, lehen kale hortatikan, Pasai Donibane Kostape eta barruan doa zen mutikoak hau eseria. Markel Salaberria, Eneko Jauregi, Hugo Ogallar, Oier Etxegoien eta Anertz Gereño Lemazain lanetan, infantil Lemazaina. Bigarren kaletikan San Pedro eta barruanen ditugun arraunariak hau eseria, Ekaitz Rodríguez, Beñat Mayo, Urko Iturrioz, Markel Atxaga eta Lemazain lanetan Daniel Fidalgo. Hirugarren kaletik Getariako batela, Oier Larrañaga, Edgar Silbeti, Enaitz Elorza, Ibai Basurto eta Lier Garrastazu, eta azkenean laugarren kale hortatikan Zumaiko batela, Xavier Larrañaga, Aner Elorza, Jon Zabala, Adur Egaña eta Lemazain lanetan Intza Salegi. Eta hasiera hontan gogor estu lauak nahiko berdintzu eta lehen kale hortatik Pasai Donibane aurrea pixkat hartu duela ematen du. Atzasio San Pedro, hori nire ikuspuntua da. Eta pixkat atzasio geldituanak eta bere borroka hortan hirugarren postuan bai Getaria eta bai Zumaia. Bi lehia estu baina lehen kale hontatikan ematen du pasaitarrak aurretik datozela eta segituan ikusiko du lehen ziago honetan, itziar. Bai, nik ez nuke hainbeste esango, bai emateitela irudipena Getaria zertxo bai datzeratuta datorrela, baina gauzak finkatu nik uste bigarren luze honen hasiera erdialdea izango diala, behin ziaboga eman eta ritmoak Valencia hori da, eta laugarren kale hortatik Zumaiarrak ere estu eta borroka horretan nahiko estu azkenean hiruak, bai San Juan, bai San Pedro eta baitara Getaria. Sartzear San Pedro tarrak eta San Juan darrak, batera, hor da Pasaitarrak. Denbora berdina ginez, ondoren Zumaia eta atzeago Getaria. Earra izan da lehenengo luze hau eta ea irtera nolakoa dan San Juan eta San Pedronen artean. Ziauga nahiko politiak eman dituztenak bi hauek, itziar.
Bai, oso polita junda bai bat eta bigarren kale honetatik, hirugarrenetik Zumaia ere bai, Getaria ere oso urruti gabe, baino irteera puntu honetan, bi pasaitarrak zertxo bait aurrea hartzea lortu duenan irudipenakin. Eta Zumaiai geixio kosta zaiola irteera hori. Orain, bigarren luze honetan, pixkat erritmoa sentatzen dutenen, eta... San Juanek denbora 2:15. Orain denbora ofizialak 2:15, 2:15, 2:19 Getariak, 2:17 Zumaiak. Hau da, bi pasaitarrak denbora berdinean. Bai, denbora berdinean, Ziaboga gala izan da, 2:15 biak emandakoa, hirugarren postuan Zumaia 2:17 eta 2:19 Getarian, eta ez du larri etxean jokatzen ari dienen bi trainerua Pasaian gaude Gipuzkoako batele txapelketan, etorkizuneko txapelketa mutilena, eta genion hasieran Estu eta Larri izango zara leia, puntu bateko aldea ondala Gipuzkoako ligaskan, San Juanen alde, baina txapelketan ere Estu eta Larri bi batelak, eta bigarren kale hortatikan, ez dakit San Pedrotarrak hautsi nahian dabiltzen? Ezakit, paladak hartzen nahi naiz, eta biak 40 paladatik gora dihoazti, eta hori da, bai. Bateletan egia da, erritmo bixiagoak emateko aukera emateizula, eta bat gazte mailetan, ez dira trainerutako bezala, gazte mailetan azkarragoak izaten dira erritmoak, baina bai, 40 paladatik gora datuzti ontziak. Bai, eta bigarren luzea lan erdiko bigarren luzortan, ja pasata, eta Ziabogatik nahiko gertu ditugula bi batelak, eta estropada momentua nahiko interesgarria eta fisikokia nola mantentzen dian bai bata eta bai bestea. Ziaboga emateko ez daude oso urruti, ezta? Ez, hemen daukagu planoa, dronarekin ikusten dugu, zuen pantailetak gun zuzenean ere bai, eta San Juan batetxo bat aurretik. Argi San Juan aurretik, ja San Juan, ordoa San Pedro, ja San Pedro, Zumaiare Ziaboga ematen, nahiko zabal, Zumaia ja, eta Getaria ematen ari dena une honetan, ja, eta aldea taio, hain zen ere San Juanek zari, San Pedrori luzea ontan, lau hogeita amasei hartu diote denbora hain zen ere San Juani, eta lau eta hogeita 18 hartu diote 2 segunduko aldea, askotxo zaldia baten momentuan. Bai, baino, San Pedro nik uste zertxo bait jan indiola Ziabogan, ez du hain zabala eman, eta irudipena orokorrean batel guztiak oso estu sartzen direla, gero zabal ateratzeko. Ezakit, trainerutan da zertxo bait zabalago sartzen zara estuago ateratzeko, baina, azkenen bakoitzak aldun egiten du edo ateratzen dana, eta arraunean ikuste ditugu hor laurak txukun. Eta San Pedro badirudi atzetik, ez da, eta atzetik zoazene, hor erritmoa gora eta gora, baina tripulazio guztiak oso erritmo bizian ikuste ditugu. Bai. Horre ematen du, amorro ematen du, ez da, pixkat, ez da, horri gertu ikusita zin hartuta, pixkanaka ikustezu aurreko batela badoala? Bai, eta horrik ikuste ditugu, San Juan darrak ikuste dituenen San Pedro tarrak atzetik, horrek indartu ite zaitula, eta gelditze zaien, azken txampa ontako, dazkaen indar guztik ateratzeko. Baina, San Pedro ikusten da, geixio kostatzen bezala, Bai, erritmoa handitu nahian, ez da, eta horrek ematen du, pixkate fialtasune pixka galdu dula, batel horrek gerturatu nahian, eta San Juan darrak beraien lanean, denak txukun, lau batelak, eta San Juan darrak lehen postu horretan. Denak gora erritmoa, orain zertxo bait, beste puntutxo bat gora danak, bai San Juan, bai San Pedro. Araxe eta lehen kale hortatik San Juan darrak txapelketa irabaziko dute. Azkenean bi bateleko aldea atago jo. San Juanek batelterriko aldea. Ordoa San Juan, ja San Juan, txapelduna. Bigarren San Pedro, ja San Pedro. Hirugarren postuan iristearen dona Zumaia, laugarren kale hortatik, ja Zumaia, eta Getariarrak laugarren postuan, Gipuzkoako txapelketa hontan laugarren postuan. Beraz, Pasai Donibane Gipuzkoako txapelduna, eta egia esan
aldea azkenean, zertxoak handitu indu ere hirugarren luze hontan, ez du ibili da, aguantatu nahian hor San Pedro, baina ezin San Juanekin. Hori da, nik bigarren luze hortan ateratako bentaja horiek mantendu eta zertxo bait luzatzea handitzea lortu du, eta nahi bateletako estropadetatik gehiena gustatzen zaizkitena dira, zehago gara denak bateratxu iristen dianen, eta hemen lehenengo txanda hontan, ikusi dugun irudi horiek bezala. Ja. Hemen nahi zaizkiguet denborak esaten. San Juanek beraz txapelketa ere bere denbora 6 eta genien bezala 6 eta 57 egindako denbora, aldea nahiko nabarren 5 segunduko aldea eta bateletan aldea da, ez da? Bai. Kategori hauetan, aldeak askotan handiak izaten dira, bestetan txikiak, baina bai, azkeneako ia bi batel terdi, bai. Hor ditugu beraz Gipuzkoako txapeldunak, Pasai Donibaneko mutikoak, Markel Salaberria, Eneko Jauregi, Hugo Ogallar, Oier Etxegoien, eta Lemazaina, Ana Ertz Gereño. Eta horre bandera astintzen. Hor dabil, egia lortu du Jose Ramon Gómez Esnalen Gipuzkoako Federakuntzako ordezkariak emandako bandera, zorionak Pasai Donibaneko mutikoei, bandera astintzear izango ditugu momentu batetik bestera, hemen gerturatzen hasiarenak, eta infantila dugu, txiki-txikila. Hau zea, txikia eta bixia izango da. Nik uste eta Anaz Gereñonen seme izan daiteke. Izan daiteke, ez dakit. Bai, ez da? Pasaitarra... Abizena behintzat bai. Abizena. Horra, astintzen eta zotigan. Astintzen eta zotik. Hori da. Ez duka bildurrik ureta erortzeko ez. Ongita eharki astinduta. Bueno, bukatu dugu beste txapelketa batekin, atxenaldi txiki bat emango diogu, eta nesken promesa sariko federazio trofeari ekingo diogu. Oain arte beraz. De hecho, Juancho, la peña pasa directamente de ver el mar, está viendo la pantalla, están todos tumbados en el suelo. Yo sí. ¿Y tú también? ¿Y tú también? ¿Dónde estás con los que no te vemos? En el pute, ¿dónde estás? Sí. Sí. No, no sé qué
Ya sé que van a estar. Ah, vale, vale, ya te digo. We're Basque. We are Basque. ¿Le tengo que dar algo? Zerbait hori beraiek. Vale. Bost eta hasiko ga. Retransmisioekin jarraitzen du, vale? Bai, listo, bai. Zene gaude ya? Me dicen si están ya... Sí. Que les Garay. Garay. Los comentaristas están ya en... y retire, ¿verdad? Federación en YouTube. Ah, horako. Ez. Kamari esartzigela, Bueno, hemen jarraitzen dugu, pasaitikan eta, bueno, zoriondu barko dugu. Aspaldiko parte, ez dakit, noiz parte zenbat urte pasa izan dian, txapelketa bat Mutriko aldea itxiana, eta gurekin Mutrikuko ordezkaria den Kepa Arezgari dugu. Zoriona, Kepa. Bai, eskerrik asko, mila esker. Bueno, izugarria, zer nolako estropa induten, Bueno, bai, azken aldian oso ondo gabiltza infantiletan eskal, eta, bueno, egia esan espero genuen zerbait olakoa gertatzea, Eta gaina, ez zuen ematen, lehia estuago bat ego zala, baina, eta aldean nabarmena eta ez zu ezkenen. Bai, oso pozik gaude, zer lehenengo urtia dan eskauak erreunien hasi diala, eta demostratzen ari dira beste badira gutxienez da, eta oso pozik. Zuentzako, nesken bater batek txapelketa irabaztea, zer esan nahi du? Urte da mazkizue, neskak, bueno, kosta ditu zaila arraunen mundu etortzea, etorri dira, bertan da, gelditu dira, eta zuentzako zer izan dago? Bai, azkenengo 6 urtean, 7 urtean bailtzen neskakin, baina oso batel gutxikin, bat, hobi nesken batelakin, eta normalen behin unibertsitatean da azten dienien denak lagatzen dute. Aurten remesala sartu zaigu oso polita, 37 neskakinari gaitu guen. 37, Jo, zorion, 3 kategorietan, bai, infantiletan eta promesas da juvenilitan. Eta, bueno, horrela jarraitzen badutu, atzetik zer etorri eta oso posik, zer zanik ez. Horrek esan du, lan handia egiten izatela, kapotik gana izue? Bueno, bai, jake mutilik ez dago inorre, neskakinari beharko etxuk, ez? Urruzte, ditzio bestek. Bueno, pentsatzen eta rezibendu bat zeo zer izango zutela, ez da? Mutriko alden garri ara izte izatenen. Bueno, zerbait agertuko da, zerbait pentsatuko dugu. Bai, ez da? Bai. Zorionak eta disfrutau. Eskerrek zua, mila esker. Hor izan dugu beraz Mutrikoaren ordezkaritza eta izugarrian izan da beraien egin duten lana eta beraien txapelketa. Bonitziar, asko faltatzaigu bendikan zetxo baita, bai, ezta? Bai, eta 10 emango zaio irtera promesa mailako, etorkizuneko mailako nesken federakuntza sariari.
egia da, kanpoko balizetatik irtera ematen saionez, txandatik txandara estropadatan denbora gehiago ematen da, bai, irtera delako puntu batean, amaiera bestean, eta horregatikan, eta bitartean, irudiak ikuste ditugu, eta, hemen eskertu ez da San Pedrotarra elkartea, amaiketako txikitxo bat ekarri digula, eta, Eta beste txapeldu bati zurentzu behar dugu, Pasai Donibanekoko txapeldunak, izugarri, zer lehia izan dezuen San Pedrokokin, ez da? Eta oso pozik. Oso pozik, eta eman dute azkeneko txampan ere gainera astindu harra eman diote, eta azkeneko luzea handia eta izugarrien dute zuen mutikoak. Bai, indartsoa daude eta ondo entrenatu dute eta, hor ikusi da. Bai, egia esan puntu bateko aldea zegoen liga eskan bat eta bestean artean, eta hemen erakutsi zuen. Ez dakita buru belarri zenuten txapek eta pasaien gaude, etxean irazio behar dugu. Bai, hori puntu bat ematen dizut. Bai, oso, hori bai. Bueno, pentsatzen gero zelebrazio bat izango zuela, ezta? Berauekin, ezta? Mutikoekin. Bueno, itxaron behar dugu orain neskak eta... Guantika bat dituzue. Eta zitxaropena dituzue, hemendikan aurrea. Aber neskakin aber nola gaude. Promesa neskak. Eta aukera. Aukera, bai. Banimo, ikusiko gero. Gero arte, San Juan Darren ordezkaria hemen gurekin daude, eta argi, aste arbai da, itziar. Etorkizuneko neskak eta prest ditugu, estatxo helduta, epaileen aginduen zai. Momentu bati bestera, federazioko saria, promesa, neskak. Lehen kaletik Zumaia, bigarren kaletik Urjoko, Ibaika hirugarren kaletik eta Hernani laugarren kaletik etorkizuneko neskak. Hemen lau daude. Ere, nesketan ere neskak. Bai, parte hartzaieko buru handia Gipuzkoa mailan behintzat. Halaxe da. Prest daude, kanpotiko epaileak bandera txuria taldu. Ez, oraindik ez. Baina badirudi hor lerrokatu nahian dabiltzala. Eta lerrokatu talda, Hala, ematen du, ez da, urruti xamar gabe. Bai, 500 metrora harrapatzen gaitu eta eskerrak irudi hauei. Bai, eskerrak piseleko lagunei, lan bikaina egiten adien laguna egoiei. Ea ba, argi, etorkizuneko honi, hasiera segidan emango zaio eta... Ordua oraintxe da, beraz, bandera txuria lehorretik. Bandera txuria, eta gorria gora, listo. Hasia da, beraz, etorkizuneko neskatuen federazio trofeoa, bixi, lau batelak, eta segituan 20 segundura iritsiko dira, balekoa izango da estropada, lanean beraz horren ditugu, lauak eta ziztu bizian atea dianak. Lehen kale hortatikan Zumaiarrak ditugu, Alaitze Uranga, Maria Bastida, Irazki Salegi, Helen Garagartza eta June Aranbarri, digula Lemazain lanetan, bigarren kale hortatikan Urjoko Goneskak, Mila Ordoki, NKH Beste, Maiana González, Elaia Bolanger eta Joana González, hain zuzen ere ordugularik Lemazain lanetan, hirugarren kaletikan Ibaika, Narua Vallejo, Ilargi Arotzena, Intza Ayala, Iraia Blanco eta Edurne Martin Lemazain bezala, eta laugarren kaletik Katalina Pezetxea, Maialen Iparragirre, Naia Aldasaro, Araitz Errazkin, Olaia Burgera Lemazain bezala, Hernaniko batela, hasiera potenteak, hiru batera hor ikustegu, laugarren kaletik pixkatatzen geldituana Hernani izan daiteke, baina besteak ez, nahiko lehi estuan dabiltza ez? Bai, Ibaika, nik esango nuke oso irtera ona indula, eta bateltxo bat aurretik datorrela. Hirugarren kale hortatik, segidan izango ditugu, lehen ezia boga ontan, Ibaikako neskatuak, lau, batelak lehen luze honetan, eta bixi atea dianak, eta indartzu, horretako neskatuak. Baina arabera, irudien arabera, nahiko orekatua ikusten dugu federazio trofeo hau, etorkizuneko nesken trofeo federazio hau. Segidan hor izan ditugu, 20 segundu eskas ematen du Ziabogara ondako, eta hirugarren kale hortatik fin Ibaikako neskatual.
Bigarren kaletik ere Urdiokoko neskatuak bere lan politxe egiten, eta lehen kale hontatik Zumaiarrak ere lan politxe egiten ari dena. Erranikak ere pixkanaka aurrera egin dute, eta hor dabiltza lehian bai Urdioko eta baita ere Zumaiakin. Argi eta nabarmen Ibaika, Ziaboga maten, ikur ezagun Ziaboga hori. Ziaboga pixkate junitzaie, Jesu, noazazten, eska, noazazten. Oso zabala. Junitzaio. Bigarren Hernani bigarren postuan horre lanean. Denak oso zabalak. Baita beste batera egin dituztena, bai Urdioko eta baita ere Zumaia. Jesu, ze gertatu da hor? Itziar? Lehenengoa, tankera zabal xamar, ez da? Ez dago hemen hainbesterainoko korronterik edo aizerik arrenbeste zabaltzeko, baina, bueno, egia da, kategori txikitan, eta, bueno, lehen urte hauetan, bueno, ohituta ez gauden, Ziaboga zabalagoak ematen dituztela, eta, bueno, egia da txanda honetan, lehen Ziaboga honetan, nahi baino gehiago zabaldu zaizkiela. Desente gainea, desente zabaldu zaie batela lehen Ziaboga honetan, ez du ematen hori, genien bezala ez korronterik eta aizerik ezago, pare, barruan gadeta, nola ez? Aizia zertxo baitola hasi da, baina, bueno, oraindik ez zer nabarmenikan ez. 38 Zumaia eta Urjokoek, bi 31 hain zuzen ere Ibaikaren denbora, eta bi 36 Hernaniren denbora. Beraz, hor nabarmen, aldea nabarmena, 7 segunduko aldea ateratu diona Ibaikak bigarren saikatua izan den Hernaniri, eta badiuri nabarmen doan hor eta aldea handitzen doana Ibaikako batela dugu Itziar. Bai, bueno, Hernani zertxo bai gerturatu zaiola esango nuke, baina bai, Ibaika hasieratikan aurri hartuta dijoa, eta nik uste bigarren luze honetan, ondo aidala mantentzen distantzio horiek, eta arraunean ere ikuste ditugu, ontzi guztiak txukun, laurak elkarrekin batera, Zipristin asko gabe, eta bai, eta maila ikusten da, eta promesa mailan ere, emakumezko taldeak gora egin dute azken urteetan, eta gizonezkoen ez bezala, hemen parte hartuko buen zortziretan, kadeteak dijoa hasi, ez dijoa infantilikan arraunean, eta gizonezkoen kasuan, pixkat esan dugu, ez da, generazio honetan, urte hauetan behintzat, emakumezkoen fitxak nabarmen egin dula gora. Bai, adibidez, emakumezkoen arraunak goraintzen egin du, eta Gipuzkoan nabarmen da, emakumezkoen arrauna beste mundu batean dagoela, punta-puntan dagoela, zen eta traineru mailan zean ligan 6 traineru ditu Gipuzkoarrak. Bai, baina aldiz bateletan ligan parte hartuten talde bakarrak Hernani eta San Juan izan dira. Argi Ibaika, Ziaboga maten, baita Hernani ez dutzen Hernani, eta gerturatu dana lehen karre hortatikan Zumaia eta bigarren kaletikan Urdioko ere Ziaboga denboran berbera egin dutena, eta lehia oso estua datorre, Hernani goruntz egin du bigarren luzera hontan. Bai, Hernani asko gerturatu zaio, eta Ziabogak ere oraingoak, estuagoak izan dira aurreko Ziaboga baino. Eta esan duguna, egia da, Gipuzkoa mailan emakumezkoen arrauna fitxa asko ditula, jende asko dagoela, baina, absolutu, batelak egiteko apustua ez duela egin azken urteetan, ez iaz ez aurten, ez dagoelako Gipuzkoa txapelketarik, ez dagoelako parte hartzaile nahikoa. Eta, azpitik badator jendea, agian batelak azpikoei, B kategorietako, B mailetako jendeari aukera emateko aprobetxatzen dituzte klub batzuk, baina egia da, absolutu mailan, gizonezkoetan ere, azken urteetan parte hartzaileak nabarmen egin du dela bera, eta emakumezkoetan, hori gehiago. Bai, ligan jardun dira, egia da, parte hartu duen taldei, gora ipatu, eta gainontzeko, animatu inbarko ditugu beste urtetan. Traineru munduak ematen du indarrak gehiagik dagala, eta beste modalitatean hori zabiltzala. Eta azken finean, buru belarri eta zentzu urtan traineruan
absoluto mailan. Bueno, eta hemen borroka honentan Ibaika eta Hernani segundu bateko alde izan da Ziaboga hortan, eta baitare Zumaia eta Urjokoren artean, Zumaiaren alde 3. postu horretan, bisi atadia Ibaikakoak, baina Hernearrak atzetikan aurrea, atzetikan aurrea, hor datoz, naiz eta guain ematen du pixkat goruntz egin dutela ritmoan horretako neskatuak, eta 3. kale hortatikan eusten nahi zaiola lehen postu horritziar. Bai, baina atzetik datorren Hernani horreke asko aida istutzen, eta Ibaika ikostako saio eustia, Eta hor da, eusten eta Hernaniarra gerturatzen bizkana, ez, bai? Bai, Hernani esango nuke nik orain. Bide finesa, aurretik gana Hernani. Bai, txukunxiago azken palada hauetan. Baina larri, izango dira. Larri ditugu, hor ditugu, Hernaniarrak, Hernani. Ibaika, Bideo finisha, nik ezak izan gira zidun. Nik ez. Ezak izan gira. 3. posturako, hor ditugu Urjokoko neskak, Urjoko, eta Zumaiarra. Bideo finisha zer esaten duen, eta nork irabazi duen txapelketa. Eta errepikapena segidan ikusiko dugu ere bai. Eta errepikapena hortan ere, biztan nola zabitza, ez dakit bat zesan, Igual, Ibaika zentimetro batzuk, ezagit. Ibaika Mateu. Baina asko, ez. Eguneneko bat ez dakit ditxikoan, aldea. Baina, betu hor, Ibaika ematen du. Ibaika ematen du izan dela irabazi duna, baina epailei. Demorak oraintxe. Zumaia 8-0-5, Urjoko 8-0-2, Ibaika 8-7-52, eta Hernani 7-52, Eguneneko horiek, bizta dara izan dugu, eta eharki garriñak gure kamarak ere, eharki jarrita zeden eta duda guztik handu izkigu. Bai, baina begi bizta asmatzeko etzion erresa, Ez. Hain zuzen ere, 22 honenen, besteik ez, bata besteari ataiona, eta izugarri izan da, zer nolako estropa egin duen Hernani, hasiraneko kaskarra izan du. A ver. Zer dugu? Ez pasa egin nahi dutela uste hemen San Pedroko juvenilek. Eta estropada ja... Argi, eta horri astear dagoela eta. Astearran dago eta txapelketa. Eta hemen ez dakit. Zautza Mutriku, Paseioneko estape eta Tolosaldea. Izango ditugu lanean. Baina Jesus, 22 eunenen aldea izan du, alde Ibaikak Hernanirekiko, kadete mailako, etorkizenoko mailako, nesken federazio trofeoan. Finala guain izango dugu. Gipuzkoako txapelketako finala. Segituan izango ditugu, lerrokatzena hasia dia, 4 partaideak. Ibaika lehen kaletikan, San Juan 2. kaletikan, 3. kaletikan. Barkatu, Zarautz lehenengo kaletikan, Mutriku 2. kaletikan, Pasaidonianeko estape 3. kalean, eta Tolosaldea 4. kalean. Finala, hor izango ditugu 4 batelak. Eta, bueno, Mutrikuarrak eta Pasaitarrak ere zeo zer lan hortan txapelketaren bila. Eta Liga Eskan ikusiaz, San Juan darrak nabarmen, puntu esengatik, desentegatik Tolosaldearekiko irabazi dute, baina gauza da Liga Eska eta beste gaur, hemen eta une honetan itziar. Bai, hori da, Liga San Juanek irabazi du, baina Tolosaldeak irabazi zuen atzoko estropada, eta, gainontzekoek ere nahiko dute, ezta? Aurreko txanda oso lehiatua jundala ikusi dugu, da hauek ere, hori, espero dugu. Oain arte 3 txapelketa jokatu dira, lehenengoan infantil mutietan oriotarrak izan ditugu nagusi, adi lehenengo hasierak ingoa zen. Bandera txuria. Bandera txuria badugu, adi, bandera goia,
balekoa dugu beraz, balekoa gondik ganez, 20 segundu ondoren, ez da zer gertatzen, eta lau batelak jada lanean ditugu, eta irtera nahiko bixi genien bezala, laua nahiko bixi estu, eta hasiera hontan. Nako bixi eta finko, 20 segundura iristearan daude, 20 segundu honetan, lau batelak barruan lanean eta lehen kale hortatik genionen bezala. Zarautz Arraun elkartea, Loitzune Orbegozo, Magi Landa, Nora Orbegozo, Nora Amerino Barkatu, Udane Orbegozo eta Eki Goikoetxean dugu hor Lemazain lanetan. Bigarren kale hortan Mutrikuko taldea, June Ibai Barriaga, Irati Landa, Uxue Urruzuno, June Odriozola eta Maren Agirrezabalaga. Lemazain lanetan, hirugarren kaletik Olaia Etxaide, Naia Kolmenar, Magi Olaskoaga, Eider Berastegi eta Anertz Gereño Lemazain lanetan Pasai Donibaneko batel hortan. Eta laugarren kaletik Tolosaldeko neskak, Lore Rincon, Intza Gorostiaga, Aritza Oiarzabal, Iratz Balerdi eta Magi Balerdi Lemazain lanetan. Eta nola dator, nola ikuste dituzu, Itziar? Oso parekatuta, tarteka emateu Tolosaldea zertxo baitatzeratuta, baino asko ez, eta hori Ziabogan ez da ezer. Eta erdiko kaleak agian zertxo bait, baino batel baten diferentzian datuzti laurak. Ez duta larri lanean, eta, bueno, oreka nagusia dugu lehen luzera hontan, eta aurreko txandan ikuseguna, lehen luzean Ibaika erresta nagusi juntzan, eta geratzetik pixkanaka, Hernanik ia lehen postu hori kendu dio. Bueno, aguazen leia hortan, Mutrikuta Pasai Donibane, izan dituzte hor lanean datoztenak eta dominatu nahian, hirugarren kale hortatik Pasai Donibane, lehen postuota argi ere Tolosaldea laugarren kaletik, argi Tolosaldea laugarren kale hortatik, eta segidan ikusi goitugu Ziaboga ematen, Ziaboga kaskarek ikusi ditugu aurreko txandan, behin barrualdea, ordea Tolosaldea aurretik, sartu da Tolosaldea aurretik, baita Pasai Donibane, ja Tolosaldea, ja Pasai Donibane, hor da Mutriko, hirugarren postuan, ja Mutriku eta Zarauztarrak ere, ja lehen laugarren postuan, lehen kale hontatik, nola ikusi dituzu Ziaboga horietan, Itziar? Ziaboga ederrak ikusi ditut, aurreko txandakin konparatuta, eta, bueno, Tolosaldeak hasieran ematezun atzera xeago zetorrela, baino Ziaboga gerturatzena izan bezala, indartxu ikusiet, eta San Juan darrak, baita ere, hor nik uste hiru eta laugarren kale hortan oso indartxu estropada bitan banatuala Ziaboga honen sarrerakin. Bueno, hartu ditugun denbora 2:30 Tolosaldeak indakoa, 2:11 Pasai Donibane, 2:16 Mutrikuk eta 2:19 Zarauztarrek egindako denbora, hauek hartutako denborak. Eta lehiak bi lehien ditugu, bat alenen postu hortarako talagarren kale hortatikan Tolosaldea hor pixkat dominatzen dagoela ematen du, baina bitostan, asko jota. Buruz buruko baten, askeren batel baten, nahikoa da zertxo bait, palada batzukin, tosta bat aurrera atzera hor juntatzea, eta aurreko txandan nire ikusi dugu hemen Ibaika nabarmen zetorren, baina bigarren luze hortan Hernani asko gerturatu zaio. Halaxe izan da, eta lehia hortan gor ikusten dute, ez dakit ematen du Tolosaldea, ez dakit bosgarren kale aldera, junda, aldean nabarmenan dago Tolosaldea eta Pasai Donibanen artean. Nahiko antxo aldera, ez? Mutriku dala zertxo bai zabaldu dena hirugarren kale alde hortara, ezagitak perspektiba ere bai. Bueno, zertxo bai zabaltzea badaukazu, askenen zure kalean da, horrek aukera emango dizu, Ziaugara zabal sartu eta estu ateratzeko. Ez dakit haizea guain kontra dute, eta horrek ez dakit eragin pixkate izango duen, pixka babes hori bilatu nahian, antxo aldea joaz, o? Bueno, agian ez dakit, egia da haizea zertxo bait gora egin duela. Baina, babesa zemateraino, ez dakit. Bai, asko ez du ematen, ez? Hau badia da, eta baten besten. Horregatik.
Horrek iruditu zaigu bintzate Tolosalda pixkat bosgarren kale hortaraino jundara eta bain zuzentzen hasia dala. Eta hori da. San Juan darrak... Zeo gara, Bai, zeagoan gerturatzen, hor da ez, San Juan darrak, lehen postu horretan, ja San Juan, ja Tolosaldea, lehen postuan San Juan, bigarren postuan Tolosaldea, baina segundu eskaz bateko aldea mutrikoarrak ditugu hainen lanean eta ziaboga maten, baita ere Zarauztarrak, hor da Mutriku, kostatzen nahi zaio zautzei zarautzei eman du jadare bere ziaboga, eta jada lauen batelak ziabogaman eta azken luzean sartutan daudenak eta segundu bateko alde hartu dutenik Itziar. Bai. Hainitzen pantaiako denbora ibeiratzen eta iritu zait zertxo bait aurreratuta ziala, baina ez dakit. Hemen hainbeste zenbakit numero, ja nire batzutan liatzen hasten naiz. Denak liantzak hastea hasia gara? Emeretzi, Motriko, bost, amasei, San Juan, bost, 0-3, Tolosaldea, bost, 0-4. Hori da, San Juan 5-0-3 eta Tolosaldea 5-0-4. Segundu bateko aldea orain epaileek eman duten. Hori da, segundu bateko aldea eta beraz bueltan eta jirau ondoren ematen du San Juan darrak ere bixi atozela hirugarren kale hortik, Ez dakite ritmo pixkate handitu egin duten, gure perspektibatik hori ematen du eta segundu bat igual zertxoa gehitu inda. Ba, ez dakit, hain nintzen erritmoari begira, ez da, mutilen aldean, lasaiagoa edo trinkoagoa, eta, hemen ikusten da San Juango tripulazioa, bate batera jotzen, eta ikusten da uretan ibilita daudela. Orduak sartu dituzte, ez da? Bai. Orduak sartu dituzte bai, neskatoa hauek. Bai San Juan darrak eta baita ere garra horraunian dabiltzan batel guztiak. Eta San Juan darrak ematen dute aurrea nabarmena eta hartu dutela. Azken luzean sartuta daude eta esan nuke gora ritmoa, ja San Juanek ere bai. Eta patroia bigarrengo estropada, okerrez banago. Eta bigarren txapela? Ez dakit, badirudi, itxura guztia du. Hala ematen du, Gereñok bigarren txapela irazikola, nabarmen aurretikan bai datoz, ematen du Tolosaldea beruntz egin duela. Eta nabarmen San Juan darra beraien bigarren txapelketaren bila promesas mailan, bai mutikotan eta neskatoetan ere irabaziko dutena. Ordoaz, San Juan darrak azkeneko txampanan sartuak daude eta azkeneko lanan. Gereñoren bigarren txapela, San Juan darrentzako bigarren txapela, bigarren txapelketa. Hor da San Juan, azkeneko paladak, ja San Juan. Tolosaldea bigarren postuan, lan bikaina ere bai Tolosaldeak egindakoa, ja Tolosaldea, Mutrikoarrak hirugarren postuan izango ditugu. Hor ditugu Mutrikoarrak, bere azkeneko paladetan sartuak daudenak, txalo bero eta beraie bai. Hor da Mutriko ja, eta azken laugarren postuan sartu goiena Zarauztarra izango ditugu, ja ere Zarauztarrentza, beraz. Txapeldun San Juan darrak izan ditugu, txapelketa bikaina, estropa polit izan dugu, eta haze hirugarren luzera egin duen San Juanek, ez da? Bai, pixkanaka luzez luze, diferentzikateatzen junda Tolosaldeai, eta hor ikuste ditugu guztuan eskak, ez da, neska mutiak. Hala, pentsarazu, bigarren ziabogan segundu bateko aldea zegoen, bata besteriko, eta azkenean 7 eta izkio. Bai, hasi eta ondo bukatutako estropada. Eta arraunan ere txukun, askotan kostatzen dana da azken metrotan arraunan ere ondo egitea, eta nik uste txanda honetan amaitu dutenak ere arraunan oso ondo amaitu dutela. Eharki mugatute eta bigarren astindua emango jo, Gereño, bigarren astindua, banderaren bila hor etorriko agune batetik enbestera San Juango neskak, txapeldunak, lane handia eginduna eta Anertz Gereñoren eskuak jasoko ditu bigarren bandera. Eta bigarren txapelketa, Pasai Doniban eruntze, joanen dena. Urrengo txapelketa, estropada, Juelin mailako mutikoen B finala izango du, federazio trofeoa, hauek 3 ziaboga, 4 luzeko lana izango dute, eta ikus ezagun San Juan darrek nola jasotzen duten bandera hori, gerturatzen diran,
Hemen epaileak dauden leku ontara eta hor doaz, jaso dute bandera, une batetik bestera ere astindua emango diotena, San Juan de Herengo neskak hemen ditugu, zorionak, hain zuzen eren, Olaia Etxaide, Naia Kolmenar, Maili Olaskoaga, Eider Berazategi eta Anertze Gereño, Lemazaina. Hemen epaile, Arraunak gora, astindu bandera, bere bigarren bandera, poziz, dotore, lan izugarria indutena, San Juaneko neska. Zorionak beraz beraiei, guk etenaldi txiki bate egingo deu, eta ondoren jubelin mailako mutikoen B finalakin, hobezan da, federazio trofeakin jongoa. Oain arte! We're Basque. We are Basque. Benara, ni ikusten.
Getaria eta Urrioko inguratzen Interegamesen No le veo a Ainara, es que no sé dónde está. ¿Eh? Ah, pensaba que era el retorno. Bueno, astear bat emakizunekin, abisa honoiz gauden aizian, Bueno, hemen jarraitzen dugu, Pasaitikan jarraitzen dugu eta une batetik bestera juvenil mailako mutikoen txanda izango da, Federazio Trofeoa. Lau txapeketa jada jokatu dira, Orio infantil mutiletan nagusi, mutriku nesketan eta etorkizuneko txapeketan Pasait Donibane izan dugu nagusi, bai mutil eta bai nesketan. Orain, mutilen txanda izanen da, Federazio Trofeoa, juvenil maila, 2000 metro izango dituen lana, eta lehen kale hortatikan Urrioko joanen da, eta bigarren kaletikan Getaria. Oso minutu, segundu eskaz barru hasiko den estropa da, prest ditugu, bandera txuria, jada kanpoko lurreko epaileak, adi, ja! Hasia da ere! Federazio Trofeoa, 2 batelekin, gero txapeketa izanen dugu, beste 4 batelekin, juvenil mailako mutilikoen txapeketa, eta esan ditzagun, zeintzu dian, hor arraunian doazten gazte hauek. Urriokoko batel hortan, Gexan Etxegarai, Gorka Etxeberria, Julen Ordainabia, Joan Petat eta Amaia, apezetxea Lemazain bezala. Eta Getariako taldean, Fabrizio Manzanares lanean dugu hor, berekin batera Denis Garrastazu, Aritz Alberdi, Jose Carlos Zeledon eta Ekine Kerexeta Lemazain bezala. Lemazain kaetea, gaina, dugu. Hor Lemazain lanetan Ekine Kerexeta. Bueno, Getaria eta Urriokoen hasiera honetan ezer apaitzeko? Bueno, pixkat ikusten dela, bain, juvenil mailan, bai nesketan bai mutiletan, talde kopura ere jetxiten dela, ezta? Kasu honetan mutilenean, Federazio Trofeo honetan 2 talde bakarri ditugula, eta emakumezkoen kasuan, ez daukagula txapelketa bakarrikan. Osea, txapelketa bai, baina Federazio Trofeoa ez. Eta, eta txanda honetan, biak hor parez pare ikuste ditugu, Haize aldaketa izan dugu, ere, haizaren norabide aldatu egin du, eta nik uste dut ere pixkat gorutz egin dula, zen bentsa paper batzu hemendik muitu izan dira. Bai, eta banderak ja ondo astitzen ikuste ditugu, bai hemen irterakok eta kanpokok nabarmen gora altxata daude.
Alaxe da, bueno, 2 minutuko estropadan ditugu eta mendikan gutxira, lehen Ziaboga hortan izango ditugu, lehen kale hortatikan genien bezala Urdioko eta bigarren kaletikan Getaria. Nor hasiko da beraz bere maniobra hori egiten, hor doa Urdioko. Ematen du. Urdioko hor da, Urdioko, eta hor da guainen Getaria lan egiten, Getaria egindako denborak hausek izan dira, 2:17 Urdiokok egin duen denbora, eta 2:22 Getariak egindako 2:17 eta 2:22. Beraz, emandako Ziabogak, nola ikusi dituzu? Ziabogak, bueno, bai ikusietena da, haizearen eraginez irtetean asko kosta zaiela, Badi bat, bi taldei Urdioko ere zertxo bai zabaldu dute, eta, bueno, oain haizearen kontra bigarren luze hau gogorra ingo zaie, baina Ziaboga erraz eman dituzte, baina irteera une horretan babai nabaritu dela haizearen eragina. Esan dezagun, Gipuzako ligaiskan, Batele ligaiskan, Urdioko 3. sailkatua izan dela, Getaria 7. eta agian, bueno, Urdioko entzate finalean ez egoteak tristura olako zerbait, zeren eta ikusiaz nahiko denboraldi politxa egin dutela, eta, bueno, atzo ez zuten lortu txapeketan sartzea. Bai, horrelakoak ere pasatzen dira, eta, bueno, baina bai daoneako nabarmen aurre hartu jola Urdioko Getaria, ez da, eta, bueno, atzoko arantzatxoa kendu nahiko dute, txanda irabasiz, eta, bueno, behaien buruari erronka jarrita, finalean egongo direnak baino denbora hobeagoa egiteko asmoz, naiz eta gero ez den denbora hori kontutan izango. Hori da, txapeketako denbora dira eta federazio trofeko denborak izango dira. Bata bestarekiko ez dute zer ikusirik. Hor datoz nabarmenen lehenen kale hontan Urdiokoko mutikoak, ematen du beraien erritmoa jarri dutela itziar eta hortikan ez diala ez goruntz ez bereutz jongo. Ikusia zen nabarmen dijoala eta txapeketa federazio trofea irabazeko nahiko izango utela erritmoa jarri eta hor da bitza ez. Nahiko erritmo, lasaia ez, baina Bai, egokia, oraindik estropada erdira iristen nahi dira, eta, nik uste eta azkenean beraien buruarekin izango duten erlojupeko hori, eta, ziarka ikusten duten Getari hori, gero eta urrutiago ikusteko asmoz. Eta, Ziaboga txukun bat egiten duten. Hor doaz da Urdiokoko mutikoak Ziaboga manaian, sartu dira, Ziaboga man ere, pixka junin zaio, batel hori, bere denboa 5:0 egindako denbora, Ibaikak, Getaria sartzea doa, kostatzen nahi zaio Getariari iristea, asko gaina, eta hor doaz Ziaboga ematea Getariarra, hor doa Getaria. Hau ere, zertxo bait, zabalduta. Junin pixkat, eta beraien denboa 5:23 egindako denboak Getariak. Beraz, aldeak nabarmen, 20 segundu luzeko aldea, lan erdia egin dutena, eta egin duena ezakite Urdioko guain ikusi zeharkatu eta bigarren kale hortara sartuak, erdi aldea, haize igual gehi hartzeko, aldea dutela? Ziabogara zabaltxeago sartzeko asmoz, ez da? Guri eman digun irudipena asko bota edo zabala eman duten Ziaboga hori, nahiko estu sartzen didalako orokorrean ia baten lehenak, eta, haizea ere dagoela kontuan izan da, zabaltxeago sartu estuago ateatzeko. Bai, Mateo, erdi aldera eta ikusia ze alde dutela guain haizea, aprobetxatua ze hori, erdi aldea eraman duten batel hori, eta aldea, nabarmen handitzen, eta zuk esan dizuna, erlojupeko bat egiten. Bai, eta, datorren asteko Euskadiko txapelketei begira, edo, aprobetxatzen, ez da behintzat asteburua hau zapore honarekin amaitzeko. Eta ura ikuste dut ja haizeaz gain, zertxo bait moitzen hasia dola, haizeagatikan lehen txandetan ura bareago zegoen. Halaxe da, eta horrek ere bere eragina izango du? Kaletan eba eragina izango du?
Ez daki zemateaino. Horia da ez dala itxasaldetik sartzen. Ez. Beraz, Haizeak eragindako, bai, eta eremu hau azkenen 500 metroko eremua da. Luze bakoitzak 500 metro ditu eta alde handiare ez da egongo ez. Bueno, Urriokoko mutikoak ere hor baze bere ziabogara emateko, ez asko falta. Eta hasia dia lanean. Ziaboga ematen, hirugarren ziaboga, Urrioko, bere denboa 7:27. 7:27 hartu diogu Urriokori. Eta urruna sartzen getariarrak izango dira. Guainik metro asko falta zaie getariarrei. Ziaboga manda, bueltan, eta bere laena txoku egin nahian, eta haizea berriz goruz. Goruz doa haizea. Eta nahiko lana izango dute iristen, Nahiko lana izango dute, eragina handi izango bai du, haizeak eta. Bai, azken txanda hau haizearen kontra, azken txanda barkatu, azken luzea. Bai. Ordoa getaria, bere ziaboga ematen getariarrak, eta getariarrenen demoa 8:07. 8:07, hogeita Amar, berrogei segunduako aldea da mazkio zibagoa horretan Urriokok getariari. Ordoa lanean beraz azkeneko luze hontan bi batel hauek. Gogoratu ezagun jokatutako txapelketetan Urriok infantil mutiletan irabazi duela. Infantil nesketan mutriku nagusi izan dela. Eta San Juanek etorkizineko neska eta mutiletan irabazi duela. Gelditzen zaizkigun txapelketak, juvenil mailako bai neska eta mutilak, oain mutilak jokatzen ari dira. Eta gero senior mailan mutilak bakarrik. Neskeik ez ditugu izango senior mailan arraunian txapelketa jokatzen. Urriokokoak zer eskundian, nola kostatzen nahi da buelta, ematea? Bai, haize alde batetik eta baita ere azken luzea, ez da? Baina, Urriokok nik uste estropada oso ona egin dula, atzoko arantza kentzeko asmotan, eta beraien buruakin, hor ikusten da erritmo orain azken metrotan gora igotzeko asmoz, beste haize boladatxo bat ere bai badator, eta hor ikusten dugu, ez da, Amaia pezetxea, bere taldekideak animatzen. Animatzen eta earki ekartzen gaina, xuxe, inun garazoi gabe, eta hor batela earki da damaki Amaia. Azkeneko txampan sartzearen daude lapurtarrak, amaitzearen beraien lana, eta ea zer nolako denbora egiten duten, nahiz eta ez du ezertako balio txapeketa begira, baina igual, agian baten bat hobetzen duten. Ja, sartu da beraz, 10:05 hartu diogu Urriokori, eta getariarrak guaindikan asko falta zaie, eta hauei kosta. Hor ikusten dugu arraunlari bat atzera begira zenbat falta danea, baina oraindik balizak ez dakit ikuste ditu, ikusteko gogua bai. Nekea kostatzen ari zaienan batel hori mugitzea, genionen bezala bain kontra bai dute haizea, eta horrek ere bere eragina izaten ari da. Txapelketa honetan haizearen norabidea aldatu egin du, aurreko txapelketan izan dakoa oain kontutan hartuta, eta bukartzear urrengo txapelketetan ere bere eragina izan dezake. Itziar, hor dago, getariak eta... Azken 10 paladetan sartuta. Hor daben getariarrak, ia minutuko aldea ata izango jo Urrioko getariari, eta ja, 11:06 minutu bat, eta... Pasatxo, bai, horxe. Ata jo, hain zuzen lapurtarrak ata dute zeari. Ata jo egin duen elana. 0:06 eta 0:05, 10:06 denbora ofiziala, eta 10:05 barkatu. Bai, Urriokorena. Eta 11:06. Hori da. Getari egindako lana. Bukatu dugu federazio trofeoa, urrengo txanda, ze final izango dugu?
Ba, mutilena, Hori da. txapeketako finala izango dugu. Mutila batelen juvenil mailako batelak. Lanean segidan izango ditugun. Mutikoak, hain zuzen ere, pixkanaka, gerturatzen hasiko dianak, eta lehenengo kale hortatikan Ibaika izanen da, bigarrenetikan Pasai Indonibaneko estape, hirugarren kaletikan San Pedrotarra eta laugarren kaletikan Tolosa aldea. Bai, eta estropadak hasiera batean 5 gutxitan hastekoa dira. Ez dakit hor laugarren kaletik aruntzago ontzi bat sartu da, epaiak ez dakit hortik kentzeko eskatzen ari dira, baina ez dakit zer egingo duen. Eta bitartean, ontziak irtera puntura gerturatzen ari dira. Hori da, gerturatzen hasia dira. Beraz, pixkanaka, lau ontziak. Eta, ligaizka ikusi behar dugu. Nola gelditu da ligaizkan? Zein da favorito? Itziar, Tolosaldea, Ibaika, San Juan, Ligako txapeldun Tolosaldea izan da, baina antzuko estropada Ibaikak irabazi zuen. Bi puntuko aldea besteik ez, ligaizkan, bata beste alde. Eta Urrioko hirugarrena izan dana, genien bezala, kanpoan gelditu da, txapeketatik kanpo, eta, San Pedro eta San Juanek zen tripulazioa atatzen dituzen gaurkoan ebai. Duda jarriko du bazpar ez da. Batean botaenik eta ez dut asmatu. Ez dugu asmatu, ez da? Ez dut asmatu. Ez dakit arazoren bat dago. Epailea gerturatu da itxasontziaren gaina, ea zer egin behar duen. Eta agian zertxo bait atzeratuko da, edo hor gelditzen bada ontzia, ez errez, baina estropadaren multik atera behar badu, zertxo bait agian atzeratuko zaigu. Ala Mateo, ez da gelditu, ontzi hori ez da gelditu, antxo aldean dagoen ontzi hori ez da gelditu, nahiz eta area antolakuntzako jendea jun eta geldiarazi nahian dabiltzanak, horrela hasiera emango zaio bere orduan mutilen txapelketari. Zer eta lau ontziaia pixkanakan gerturatu dira eta lemazain bakoitza estatxa hartu ere bai, hala agindu San Juanekoa, jada kokatuta dugu, baita San Pedrokoa ere, Tolosaldeakoa gai, Ibaikakoa be, argi beraz, segidan bandera txuri izango dugu da. Argi, lemazainak estatxak hartuta, ea kanpoko epaileak oniritzia ematen dion denak oarki lehorrekatu. Txuria gora. Ordoa, bandea txuria gora, astear dago mutilen Gipuzkoar txapelketa bandera gora. Bera, hasia da beraz. Jubilen mailako txapelketa lehen kale horteatik. Ibaikako mutikoak ditugu, 10 segundu hasia da estropada, ea balekoa dugun, 20 segundura iristen danean, oraingo zezago inungo arazorik, launtziak ziztu bizian atera direnak, haizeak goruntzen maten du, eta oain alde dutela, ziztu bizian, iritsiko dira lehen ziaboga horretak guztira, hiru ziaboga, luze, 20 segundu pasadiak, eta lehen kale hortatikan Ibaikako Arraun Elkarteko mutiko juvenilak, Ander Plata, Aitor Legorburu, Anxo Murua, Oier Gallastegi, eta Nerea Kurto hor dugu bere lanetan, Lemazain lanetan. David García, Mikel Andoni Enriquez, Xavier Arrobarrena, Enaitz Alfonso eta Aitor Iparagirre Lemazain lanetan Pasai Donibaneko estapen, hirugarren kalean San Pedro, Eneko Carrasquedo, Unai Torres, Diego Diez, Ibai Domínguez, Markel Martínez Lemazain lanetan eta laugarren kaletik Tolosaldea, Iban Arrospide, Asier Rizasti, Julen Izagirre, Jurgi Plazaola eta Erik Herreras Lemazain lanetan. Hasiera nahiko bizia eta, baten bat ere, ematen du, laugarren kale hortatikan indarrean eta diala Tolosaldekoak. Bai, Tolosaldea hasiera-hasieratik aurre hartuz,
Eta, bueno, San Juan zertxo baita atzera geldituta, baina, bueno, ziagogatik irten arte ez nuke zer gehiago esango, baina egia da lehenengo kaletik ere Ibaika ondo, baina irudietan, bueno, Tolosaldea ikusten da zertxo baita aurre hartuta. Bueno, lehenengo eta laugarren kalekoak bi batela die favorituak txapeketa hau irabazteko, baina negoendikan lan asko egiteko dago, gogoratu ezagun, lau luze diala, 3 ziaboga bardiela, eta lehen ziaboga hortarako Tolosaldea hasia da, Ibaikare, Tolosaldea eta Ibaika hasi dira. Adi, ja Ibaika, ja Tolosaldea, baitare 3. kale hortatik San Pedro, ja, eta 2. kaletik bere lan egin duena. San Juanek, ja. Beraz, lau traineri batela barkatu lanean izan ditugunak, 2-0-6, 2-0-5 hartu diogu hain zuzen ere Ibaikari, 2-0-6 Tolosaldeari, 2-12 hain zuzen ere 2-10 markatu San Pedrori eta 2-12 Pasai Donibaneri. Beraz, nahiko aldeak ez du lehen ziaboga honetan, segundu bateko aldea lehenengo eta bigarren taldearen artean, Ibaika eta Tolosaldearen artean, lehen kaletik handoan Ibaika hori, nahiko luzea eta Tolosaldea politia dute, egia esan lauak, eta horre 2 segunduko aldea hain zen ere San Pedro eta San Juanen artean zearekiko, bata bestearekiko lehia hortanean. Bueno, ziaboga nola ikustuzu, Itziar? Ziabogak ondo, eta ziabogatik irteran, bueno, Ibaikak nik uste oso ondo atera dula izan kontrako luze honetan. Eta, bueno, estropada pixkat bizatitan, ez da, 2 ertzak eta erdikoak. Ibaika eta Tolosaldea, eta gero 2 pasaitarrak. Alaxe da, 2 ertzak txapelketaren bila doazenak lehen kale hortatikan eta zuzen ekartzen ari dena. Nerea Kurto, Lemazaina, lehen kale hortatik eta pixkate 0 kale aldera ekartzen ari denen batela. Bestaldetik Tolosaldekoak ere, bueno, erritmoa hori aguantatu nahian, mantendu nahian, eta ez dute espero urruntzea, baina lehen kale horretik bixi-bixi atorri Baika, Itziar, bixi-bixi eta erritmo politian. Bai, nik uste Tolosaldea gertu ikusi dutela, eta hor, puntx horrekin, zertxo baita aurreratuta, aldiz ikuste ditugu bixiago, bai San Pedro Tarra eta Pasai San Juan, ikustape, elkarra oso gertu daude eta aurreko harrapatu nahian, ez da erritmoa gora, eta bueno, orain lau ontziek, ziaboga datorren honetan ikusten da erritmo aldaketa, baina Ibaika eta Tolosaldea aurretik. Ikus ezagunez ziaboga nola maten dituzen, bere eraginak izan dezake bai, gero ere urrungo luzean bai, Ibaika lehen kale hortatikan, ordoa, zuzen eta lehen postuan sartuko da Ibaika. Ibaika ziaboga maten, adi, orda Ibaika, junintzen pizka batel hori, ja Ibaika, ordoa, estuago, eukio, Tolosaldea, ja, eman du bere ziaboga, San Pedro, 3. postu hortan, itxitxia eta earra ziaboga, handitzen San Pedrona eta San Juanena ja, une honetan. Nola ikusi dituzu ziaboga hortan, Itziar? San Pedrorena beste guztien aldean estuagoa, baina asko gustatzen zait Ibaikaren irteera, ezta? Giratu azkar egin da, baina atera, askotan azkar biratzeia ontziak, biratuta gelitzea, eta hor baliza horietatik ateratzea kostatzen da, eta irudipena eman dit, Ibaika oso txukun atera dela. Guren denbora arabera, 3 segundutako aldea dago Ibaika eta Tolosaldean artean, 4:43 Ibaikak egin duen denbora, 4:46 Tolosaldeak, 4:54 San Pedro Tarrak eta 4:18 egindako denbora hain zuzen ere San Juanek. Beraz, Ibaika alde nabarmena, naiz eta ziabogan igual nahiko eskasa eman, baina mantendu izan du irtera hortan 3 segundoik agian mantendu izan ditu. Bai, oain lanak 3. luze honetan, ez da? Beste ziagogara arte. Eta orain ikustea, indarra daukan, edo ez, edo 3. luze hau izaten da, askotan, diferentzia gehiena markatzen direnak. Guain aize aldea dute, eta hor ikusiko dugu, aldea nabarmen ala den ala ez zen, eta gero kontraka izan duko dute aizea, eta horrek ere min emango lioke indarrean ez bali mazabiltza.
Bai, azkenengo luzen, bueno, indarrek ez bakasu, asko galtzeko. Ikuste ditugu orain, biak buruz buru, paladak ere hor uretan ondo pasaz pala, eta... Arraunean txokun, Bai, bi taldeak. Horre daude ematen handerik ez dagoela, Ibaika eta Tolosaldearen artean, hirugarren Ziabogaren bila bi batel hauek, atzean San Pedro Pasain Donibanen aurretikan, eta Ibaika bazoan, Ordoa, Ibaika aurretik, Ibaika Ziabogan ja, Ordoa Tolosaldea ja, zabala egin du, Ziaboga, espero ezagun arazorik izatea San Pedrorekin, irtera horretan, Ordoa San Pedro sartzen, Ziaboga eman nahian hor dago San Pedro, ja San Pedro, eta San Juan ere hor da, ja San Juan, Ziaboga bandu, Ziaboga txokunak, nola ikusitu zuizi? Bai, hemendikan asko urruti xamarra rapatu nau, baina ematezuna baino, Ibaika, tartetxoa Tolosaldeari, orain aguantatzeko gai diran, eta aizearen kontrako azken luze honetan, diferentzikor mantentzeian, eta paladei dagokionez, bai ikusten dut Tolosaldea arraunean zertxo bai luzexio, eta palada bat edo beste gutxiago, Ibaika baino. Baina Ibaikakoak ere ondo, orain, ja azken luzean aurretik aste baldimazu, Hala ere Tolosaldea borrokarako gongo da. Bai, baina aldean segundu batean aldea handitin dute, bigarren Ziabogatikan hirugarren Ziaboga onda. Guain, aiza kontra dutela eta Ibaikakoa lehen kale hortatikan indarrean datozti, 4 segunduko aldea Ziaboga hartan. 7-0 Ibaikak indagoen denbora eta 7-0 hain zuzen ere Tolosaldeak egin duena, eta 5 segunduko aldea Ziaboga hortan, San Pedro eta San Juanen artean, hirugarren postu hortako lehia hortan. Gutxi falta zai beraz, bai bat eta bai besteari bukatzeko, aldea hor mantentzen dira, Ibaikaren alde, Tolosaldeak ematen du, erritmoa bisitu egin duela, eta pala pixkate ematen du handitu egin dutela, baina hala ere, arraunean txukun, arraunean ondo sartzen, eta bere erritmoa mantentzen Ibaika? Bai, Ibaikak ere zertxo bait igo du, ja azken luze hontan, eta patroiare hor ikusten dugu, taldekideak animatuz, azken txampa honetan, gelditzen zaien, 30 segundu hauetan, aliketa honena emateko, Eta publikoa ere bai, agora, bai Tolosaldekoak, bai Ibaikakoak, beste aize bolaratxoa horrentxe ikusten dugu. Ibaika Ibaintxo tokatuko zaio. Eta hortxe. Beraz burrukane, unoetan Tolosaldea bixi datorre bai, baina lehen kale hontatikan animoik Ibaikako entzat. Hor da Ibaika, murriztu egin du aldea Tolosaldeak, Ibaika iragaziko du. Hor da Ibaika, ja Tolosaldea. Aldea murriztu ditu Tolosaldea, azkeneko luzea egin duten azkeneko txampan, eta Pasaitarra bat bestean aurka, San Pedrotarrak hirugarren postu eskuratuko dute. Hor dato San Pedrotarrak, eta ja San Pedro, ja San Juan amaitu da. Beraz, mutilen Gipuzkoako batel txapelketa, eta egia zan, azkenen arte, Tolosaldeak ez du etxegi, baina Ibaika hasieratik bukaraino, aurretik eta nagusi, Itziar. Bai, Tolosaldea saiatu da, asko gerturatu zaio, baina azkenean Ibaikak hasi eta buka, Hasi eta buka, eta indarrean eta sendo, beraien lana egin dutelarik Ibaikako mutilak. Bai, eta beste kolore bat, ez da? Beste talde batek irabazi du Gipuzkoako txapelketa, kasu honetan Ibaikak. Momentuz, talde ezberdinek irabazi dute txapelketak, horiok infantil mailan, mutrikuk ere bai, San Juanek bi. Bi irabazitu, etorkizuneko neska mutilak. Eta mandako denborak hauek izan dira, Gipuzkoako batel txapelketako mutilen juvenil mailako txapelketan, 9:44 egindako denbora Ibaikak, 9:46 bi segundoko aldea atera di azkenean Tolosaldeari Ibaikak,
10-0 San Pedrotarrak eta 10-0 San Juanek egin duen denbora. Beraz, hauek izan dira txapeldunak, eta errenderin horretan gaur ere festa izango dute bintzat. Mutikoak, juvenilak, txapelketa irabazi ondoren. Bueno, urrengo txanda neskena izango da, baina aurrez ikusi barko dugu, ezta? Nola jasotzen duten bandera, eta nola Ander Plata Gomezek, Aitor Legorburu Gomezek, Anxo Murua Duran, Oier Gallastegi Rodríguez, eta Nerea Kurto Belo, azken honek, bandera jaso, astindu ere, eta segidan ikusiko ditugu, Gipuzkoako Federakuntzako ordezkaria den Jose Ramon Gomez Esnalen bitartez, bandera jasotzeko aukera izango duten, eta astindu ere bai horeretako mutikoak. Txapelketa bikaina, eta zorionak Ibaikakoi egindako txapelketa, eta horra hor. Nez eta Ligaizka Tolosaldeak irabazi, baina txapela eta txapelketa, eta nola. Bai, bueno, hor ikusten da ligak eta txapelketa egunak, ez da. Bueno, hor daude Ibaikakoa ja jaso dute bandera, astintzen ere bere lemazaina den Nerea Kurto. Beraz, zorionak, arraunak gora, eta Ibaikarentzat txapelketa. Bueno, hor doaz gizonak, mutikoak, juvenil mailako Ibaikako mutikoak irabazi dute. Beraz, orain arte irabazitako klubak hori jo, genionen bezala infantin mutietan, infantin esketan mutriku. Pasai Donibanek irabazi duna hain zen ere etorkizuneko gizonezko eta nesken txapelketan, gizonezko juvenil mailan txapelketa Ibaikakorentzat, eta urrengo txanda neska juvenilentzat izango dana. Beraz, hori hasteko minutu batzu falta dira, atzen aldi txiki bat hartuko dugu, eta hemendikan jarraituko dugu zuei kontatzen hain zen ere nesken final hau kontatzen izango gaituzue, juvenil mailako nesken final hau izango dena hemendikan minutu gutxi barru. Gero arte! Así. Así. Súbete conmigo, ¿no?
Deskak, lehenbiziko kaletik Hernani, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Motriku eta laugarrenetik Ibai. Where Basque, we are Basque. Bueno, hemen jarraitzen dugu, Pasaitikan jarraitzen dugu, eta bi estropada falta geratzen zaizkigu. Tamalez, bi bakarrik, hain zen ere, nesken txapelketa, federazio trofeoa ezago izango, juvenil mailan, eta gizonezkoen senior mailako txapelketa, trofeo federazioik ez da izango, eta nesken senior mailan ez dugu ez da txapelketarik izango. Bueno, behintzate arrobian, gaztetxoetan, jendea badabil, juvenil mailan, bai nesketan, bai juvenita baitan senior mailan, baina traeneiroa begira, ja klub guztiak, eta, bere eragina izanen du, eta, zoritxarrez, behintzate lehia estua izan dezakegu eben, juvenil mailako nesken txapelketa hontan, esan dezagun, lehen kaletik Hernani Arraun elkartea joanen dala, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik Mutriku eta laugarren kaletik Ibaika. Eta, favoritotzat nor emango, nik ezakit, Tolosaldea agian Liga Eska irabazi dulako, Ibaika bigarrenen izan da, aldea bi pututakoa bakarrik izan da, Liga Eska hontan, beraz, hasia baten lehia estua izan dezakegu, bigarren kaletik doan Tolosaldea eta laugarren kaletik doain Ibaikan artean itziar. Hemen baita ere, falta da San Juan, ligan hirugarren ibili dela, arazotxo bat izan du inskripzioekin, eta, asteburu honetan ez da hemen egongo. Hurrengo asterako ezingo dugu deskartatu. Eta ikusti dugu, estatxa tinko eutxita laguntziak, epailearen zain, haizea ere, gora. Gora, eta Navar hemen, guain alde izango dute, lehenengo luze hontan, eta hor dago, bandera txuria jada, argi eta prest, epailea, hasia da, nesken txapelketa, eta ikus dezagun ia balekoa dugu kostaintzaio, hirugarren kale hortatik Mutrikuri, arraunkean astea, eta laugarren kale hortatik Ibaika bisi ikusiko du, irtera potente bat egin du Ibaikako batelak. Segida batean, baleko, izanen da, 20 segundua pasadia, eta lehen kale hortatik doazen neskatoak, Hernaniko neskatoak hau esedia. Araitziturrieta, Eider Elosegi, Intza Arregi, Olatz Pagola, eta Naia Peñagarikano Lemazain bezala. Bigarren kalean, Tolosaldea, eta Uxue Lizeaga, Janire Goñi, Amal Biraui, Intza Eizagirre, eta Magi Balerdi Lemazain bezala. Lide Esnaola, Aurkene Rodríguez, Ekia, Etxeberria, Ireide Uranga, eta Lemazain lanetan Olatz Elez Garai Mutriku taldean, eta Ibaika taldea laugarren kalortan, Malen Irurtzun, Helene Telletxea, Maia Lasa, Amaiur Gartzia,
eta Izaro Prieto Lemazain bezala. Bueno, irtera minutu bat ja estropada hasi dela, eta nola ikusten dituzu hor lehia horretan, 2 eta 4 kaleak, nabarmen? Bai, eta agian laugarren kaletik doan Ibaika zertxoait aurrera xeago, eta bai. Bai, hasiera nahiko bizi ikus ditugu, eta azkar eta sendo ataia, eta nahiko potente Ibaikako batelori. Bai, agian estropada purtzerko asmotan, ez da? Baina lehenengo luze hau bintzat, ona Ibaikaren partetik. Luze izango da estropada, haizeak bere eragina izango du, eta ikus dezagun, gere guain alde dutela haizea, ziaguarako, bueno, ja metro gutxi falta zaien, gero bueltan ere arazoa izan dituzte, haizea kontran izanen dute, eta horrek ere bere eragina izango du bata eta bestean. Bixi-bixi, laugarren kale hortatik Ibaikako batela, eta hemendik segundu eskaz batea, hor da bitza, Ibaika eta Tolosaldea berdintxu. Berdintxu, ja bilei. Tolosaldea eta lehen kale hortatik ongi Hernani. Zabal, ziabogak, baina haizeak asko ikusten da nola botatzen dien, naiz eta estu zartu. Eta hirugarren kale hortatik mutrikua, ziaboga maten ja mutriku. Beraz, berdintxua, berdinketa, eta horre lehen postu horretan 2:15 hartu degunen denbora bai Tolosaldea eta baitare Ibaikarentzat. 2:16 segundu bat atzerago Hernani, eta 2:28 hartu dioguna mutrikuri. Ematezune Ibaika aixa zijoala lehen postu horretan, baina 3 batel ditugu borroka bizi-bizian itziar. Bai, gero askotan irudia ere engainatu egite gaitu, eta askotan ziabogara gerturatzeako erritmo aldaketa batek asko aldatzen ditu diferentziak. Bueno, hor ikusiko ditugu, ikusiko ditugu lanean ontzik, eta, bueno, lehian estuan datozte, 3, Hiruak ni nahiko berdintxu ikusten ditut, Hernani, Tolosaldea eta Ibaika, eta guain kostako zaie, bigarren luze hau egiten, genion bezala haizea eragina, haizea nabarmen, gora jodu, eta indarrak ikoiko behar dira, eta ikusten ditugun bezala, Lemazaina, makurrin da, ez zai, ez da ikusten iaia. Aulki mugikorrak ematute. Bai, aldan erresistentzia gutxien jartzen haizeari, ez da, eta arraunlariei lagundu nahian. Baina bai, 3 datoz indartxu, Hernanik ere, ziabogako irteera oso nahi du, eta Ibaika, hasierako postu horri eutxi nahian. Eutxi nahian, baina kostata, nik uste, 3 batera datoztila, 3 batera datoztila, guaindikan metro batzu falta zaie, bigarren ziaboga hau emateko, eskatuaz hor ikusten dugu Ibaikako Lemazaina den hain zuzen ere Izaro Prieto eta baita ere Hernaniko Ainaki naia Peñagarikano ere horre eskatu nahian, eta argi Hernaniarrak ere lehen kale hontatikan. Eta Tolosaldea ere gora erritmoan, nik uste zertxo bait muturra sartu duela. Baina 3 datoz, ea ziabogak zemozkoak diren. Bat alauen alde. Hernani, Ibaika, nik uste, hortxo, haber ziabogan, noan joik joan. Hor da Hernani sartu da, Hernani lehenengo ziaboga maten. Ja Hernani, ja Ibaika, ja Tolosaldea. 3 ere nahiko politak ziabogak. Eta zertxo baita atzera xeago dator Hernani. Osea, barkatu, mutriku pixkat atzera xio, baina Hernaniarrak sorpresa pixkat ematen, ez da? Bai, sekulako luze egin du bigarrengo hau, eta muturra sartu du, eta erakutsi bestei ere bai, Halaxe da, 5:13 hartu dio goain zuen ere Hernaniri, 14 Ibaikari, 15 Tolosaldeari, eta guain mutrikuarrak ziaboga ematen ari direla. Bueno, nahiko txukuna emandako ziaboga, 5 eta 58 mutrikuarren denbora ziabogan.
hau esekuk hartutakoak eta genionen bezala, 2 segundutan izan ditugu hiru batelak. Hernaniarrak lehen kale ontatikan lehena sartu dira, eta irteran ere, irten, Ibaikakoak agian hobeto? Nik uste Hernani atera da lehenengo eta esango nuke Tolosaldearekiko aurretik dijoala, baina hemendikan diferentziatzen zaila, Berriz ere nik uste hirurak oso distantzi laburrean doazela eta azkenengo luzean erabakiko dela. Bai, hala da, eta indarra eukiko behar dituzte barruan indar asko. Lehia estu ontan 3 batel hauek. Horren doa, ze 3. luzera ontan eta, nahiko nabarmen egiten ari diren lana, atzean geldituan Mutrikuko batela izan da, eta aurrean doazenak bere lehia hortan, bai Hernani, lehen kale hortatikan, Tolosaldea, 2. kaletikan eta 3. kaletikan doan Ibaika. Erritmoa mantentzen, bai, konstanteak ez dutu guaindikan asko igo, ezta? Ez, orain ziago gara, ja gerturatzen ari dian bezala zertxo baiti goko dute, eta azken luzean, ea nork aguantatzen duen, baina momentuz, nahiz eta izearen alde jun, erritmoak mantentzen ari dira. Ordoa ze minutro gutxi falta zaie, 3. Ziaboga horri emateko. Eta orain Hernani, aurretik. Hernani Ibaika, adi Ibaika zida, Hernani ere, Tolosaldeare, Hernani ja, Ibaika ja, Tolosaldea ja, eta atzean gelditu dana, Mutriku, eta Hernani niretzako aldea handitu egin du, luzera hontan. Bai, baina Ziabogatik ateratzen kosta intzaio, eta zertxo bait gerturatu dira, baina, badirudi behin abiadura hartu dunen, balengoko distantzi mantentzeko aukera izan dula, eta orain 3 elkar estuduko dira, eta ber nork aguantatzen duen. Segundu berean hartu ditute Ibaika eta Ibaika eta Tolosalde, baina lehen postuan Hernani 7:43 hartutako denbora, 7:45 hain zuzen ere, Ibaika eta Tolosaldea. Hernani bixi, goxo, lehen kale hortatikan, baina guaindikan 3. Ziaboga eman behar duna, Mutriku dugu, guaindikan ez du eman, hor dago. Mutriku bere Ziaboga ematen, ordoa Mutriku, segidan izango dugu ere denbora, Mutrikuarrena, Mutriku, 8:44 egindako denbora, Mutriku, baina lehia, estua, hor ditugu, norabidea nola ikusten dituzu, pixka turbitu, 2. eta lehenengo kalen artean, gertuatu India, ez da hori ematen du, edo? Hernan ikusten dut oraindikan aurretik, baina bai Tolosaldea aurrari da erritmoa igotzen, eta gero referentzikin zaila ez da Ibaika hor ere moren beste ertzetik dato. Hoi da, ur asko Tolosaldea eta Ibaikaren artean, eta referentzia hartzeko horre zaitugu, baina Hernaniarrak eta Tolosaldea artean ematen du Hernaniarren pro aurretik anan doala. Bai, eta erritmoa gora, 3 ere ikusten da erritmoa igota datoztia. Eta Tolosaldea orain ere joaldi batean, Hernani Arnasaldian, eta segitun gora berriro. Azken metroiek, eta Ibaika ere jota jo dator. Hoi da, eman eta eman, haze aldea, 2. luzea, azkeneko metrotan ia sartuak gaude, hemengo zaletuak ere, bai bat eta beste animatu nahian, ziur gaude, batel barruan, iritsi diala, eta Hernaniarra lehen kale hontatika, netzako lehenengo postuan datozti. Horator, Hernani, lehen postu horretan, 2. posturako lehia estua dugu Tolosaldea eta Ibaikaren artean. Hernani batel bateko alde izango lukeune honetan, lehen postu horretan. Tolosaldea bain bixi nahi. Eta Ibaikari gainditu nahian. Azkeneko... Hernani esango nuke, baina gauzak larri, Azkeneko txampan, estu, Hernani aurretikan. Hernani aurretik, orda Hernani, eta gero argi. Ja Hernani, Tolosaldea 2. Ja Tolosaldea, 3. Ibaika, ja Ibaika. Azeleia, bixi, eta nola mantendu duen Hernanik lehen postu hori 3. Ziaboga eman, eta naiz eta aldamenean izan Tolosa eta estutu nahian, bixi eta ongi etorri di Hernaniarrak.
Bai, hasieratik eta hor beti muturtxo aurretik baino hortxe mantenduz eta bueno, hor ikuste dugu pozez, Hernaniko neskak. Normalen bezala, hala izanen data. Bai, eta mutrikoarrak hor datoz, estropada zertxo bai luzea, baino hor datoz Laura batera. 10:34 Hernaniarrek egindako denbora, 10:37 Tolosaldeak egin duena, 3 segundutako aldea eta 10:40 Ibaikak egin duen denbora, mutrikoarrak bukatzearen dauden bere lana. Hor dago, bixi, txaloa temen izute, hauek ere eta hortaz nabarmen eta ikusten dute bai. Hain zuzen ere mutrikoarrein zaletuak eta kanpoko zaletuak bai. Amaitzearen dago, zorionak beraz Hernaniarrei, egindako txapeketa ekin eta, bueno, Hernani aldea, txapela. Bai. Beste klub batentzat. Beste klub batentzat, hori da. Oain arte, bi ateituna, paseto niban izan da, ordoa. Mutriku egin denbora 12 eta 10. Mutrikuren denbora, 12 eta 10. Beraz, txapeldun berri bat dugu. Ziar eta, bueno, nik ez dakit sorpresa bezala hartu daiteken ala ez, baina egun hontan txapeketa gunean nagusi izan dira. Bai. Liga Tolosaldeantzat, baina txapelketa Hernanientzat. Bai. Eta hasieratik, muturtxoa hor sartuta, eta aguantatzen. Eta ondo. Bueno, eta bestalde orain konturatu naiz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 estropa txapelketatik, 6 lehenengo kaletik irabazitue. Zer izango da? Kalia izango da. Baitan, ez da? Enuke esango, baina kasualidadea, baina Ba, txapelduna. norbaitek eskusa nahi baldin badu, badaka kalia ibotatzea. Ba, txapelduna, nortzu ditugu, Araitz Iturrieta, Oiarbide, Eider Elosegin Barrio, Intza Arregi Agresarobe, Olatz Pagola Arrieta eta Lemazaina, Naia Peñagarikano Gonzalezek, berak jasoko du bandera eta astindu ere bai, hain zen ere, Hernaniarren Lemazaina izugarri egindako lana, lehen kaleak, bueno, ez daki horagin izango duen ala ez, baina hor izan dira txapeldunak. Hor da, Lemazaina ja banderakin eskutan, arrauna gora, eta astindu, goxo, bai, nola ez ba, naia, goxo, astindu bandera hori, merezitako bandera. Urtez sasoi hontan, bueno, bate ligaskan, jardunaldi batean izan ditugu nagusi Hernaniarrak, eta martxoak 3an irabazten ligaskan, eta gaur txapelketan ere nagusi ere bai. Zaki bat ordezkarien bat izango ditugun, Hernaniko ordezkaria bati sortikan dago. Batiz, deituko jo. Batizekin aukera dugun, pozez eta azze aldaketa mandioten taldeari, klubari, Hernaniarrak hor dago bere mugikorraekin bezuak eta zorionak jasotzen eta nola ez ba, eta segidan aukera izango dugun Batizekin hitzeteko, zen eta merezute izugarrizko lana egiten ari dira Hernanin, neskekin, eta, bueno, hor da, bereien meritua, eta hor da, beraien erronka, eta beraien lana. Irabazi beraz, Hernanik irabazi duena, txapeketa bat falta zaigu, urrengoa izango da, nagusien maila, senior mailan izango duguna, eta 3 partaidekin printzipioz izango du, ea Batizekin hitzeteko aukera dugun, ontza dator, urte askotan hemen Batiz Hernaniko arraun taldean sartuta, zorionak Batiz. Pozik, esperatzen nuen. Aspaldikoa, bueno, pixkat bai, pentsatzen gendun, beti izpentze dugizezu, baina, joder, du baita gendun da, joder, gozamena da. Izugarrizko lana indute, nola utzi dioten, Tolosaldeak azkeneko luzeran eta eutxine aldeari, eta horrek esan edo forma honenea zaudetela eta ongi prestatuta garri zudela txapelketa, ezta? Nezi gendun, pixkat, joder. Zati edo mez izan utela pixkat. Lehen urtean eta egin 6 bandera eta aurreneko aurten, ez? Prestatuta zuen zean, trainerekin zean, Santanderren. Ondo guztua, joder. Zuentzako zer da aholako garaipena izatea, gaurko txapeketa? Nire amagizki 53 urte honetan, guk hasi ginen arraunakin.
Olako gauzak, Kriston indarra bat izan, segitzeko. Bai, ikusia da, nabarmena egiten izaten lana, azkeneko urte hauetan gehien bat neskekin eta neska asko gerturatu izan dira. Hombre, suertiak edo, zatik lehen urtean 6 banderak egin dituen da. Asko zian zeak, kadetiak o promesak. Behatzi pasazien gora. Neska gaztegin dakauta inera urten. Horregatik? Ilusio handia egin, ez dugu aurrien, baina denbo egin hola segitza balen ondo, zertuko dugu, bukatuko dugu. Horregatik, pensatzu, 50 urte amazkizu, eta 3 urte, hemen, sartuta buru belarri eta ikustezu, lantxukuna egiten egia. Gora bera asko izan dituzue klubean, eta pentsatzu, eta guain hemen zate. Beti horre, ondo naiz, baina, bai. Gozatzet, ni beti lanian aitzen naiz, leheno dieti banda gazuk asko itzen ditun, zera entida guzti pasan ditun, nagoen berriz, honea torri, denbak hartu, da geho estro batzuk egin da, guztua. Erraniko herriai, zesango zaila, harrera on baten guri segitzeko ondo gugazela. Zorena Batiz, eta disfruta bezak. Bale, eskarrik esko. Bai, pero arte, merezizu bai, Erraniko klubako lako, txapeketa irabaztea, eta txapeketa nola ez, eta horrelako lan bat egitea, eta nabarmen, hor izan ditu egindako lana, beraien fruituak hor izan dituzte. Urrengoa, zenbat minutu falta zaizkigu? Bi eskas. Horratzean daude estatxe hartzeko prest. Hauet, ondo bidean denak jarraian jarriko dira, bai, eta irtera ordena begiratuta, 3 batel bakarrik izango ditugu absolutu mailako mutiletan. Pena, maiala da. Dona, eta horrekin jokatuko du, eta kitxo. Hori da. Bai, eta, 3 txapelketa dago, lehenak onartzen duelako. Eta berrak eskarga eman behar dugu, bentsate 3 hauei. Hori da. Nesken ez dugu txapelketa izango, eta hau izango da azkena. Azkena jokatuko duena, gizonezkoena, lehen kaletik San Pedro, 3. kaletik Donostiarrak Kaiarriba, eta 4. kaletik, hain zen ere, horre izango ditugu, Urdiokoko iparraldeko mutikoa. Beraz, denbora gutxi barru, azkeneko txapelketari hasiera emango zaio, 3 batelak prestatzen hasia dira, azkenan 2. kaletik jongo da? Bai, Donostiarra? Ez, bat 3 eta 4, sosketan ala ziren, Ez que hor kokatuta 2. kaletikan ikuste du kokatuta Donostiarra horretik esatizut. Bai, egia da, ez horri ofizialetan bat 2-3 jartzen du, baina besteetan bat 3-4. 3. kaletik ez difainor? Bat 2-4 izango dira. Hoi da, bat 2-4. Horrela kokatu dira, bat 2-4, bat etxeko taldea, San Pedrotarra, 2 Kaiarriba, bandera txuria, hemen lehorretik, bandera txuria, eta adi, hasia da txapelketa, gizonezkoen senior mailako txapelketa, hor ditugu, hoi da, hoi da matea, hoi da, arrauna sartzea, 3 batel hauena. Egia sane, bisi, atera dia, 3 batelak, 20 segunduak pasadia, eta lehen kalde hortatik genionen bezala San Pedrotarrako taldea dugu. Aitor Iruin, Martin Rekondo, Mikel Txintxurreta, Inigo Arraraz, eta Ander Rekondo, lehen zein bezala, Donostiarran 2. kaletik Joritz Orbegozo, Xabat Olaetxea, Xabat Pastor, Luis Manuel González eta Jon Iruretagoiena lemazain enbezela, eta Urdiokon Beñat Urtsuegi, Adrien Balerdi, Boris Arrexe, Eneko Etxenike, eta Amaia Apezetxea lemazain bezala. Nola ikusi duzu, hasiera hontan ematen du Urdioko eta Donostiarra hor dabitzala, 2-4 kale horiek San Pedrotarragian pixka gelditu dela. Donostiarra hasieratik, eman dio, Bai, eta atzoko estropadan ere hala egin zuen. Eta, baina, Urdioko eusten nahi zaio, eta Donostiarra badakigu irabazi nahi du, beste biak bezala. Eta izean kontra, hor ikuste ditugu, zipristinak ere bai.
Haizea gora, orain temperaturaren nabaritzen da. Fresko egin du, Bai, freskatu egin du. Bai, freskatu egin du, eta hor dabiltza, bereien borroka hortan Donostiarra, eta joko eta pixka gelditu dana, lehen kale hortatikan San Pedro dugu. 10 segundu gitzeia, 2 minutuko iristear, beraz Ziaboga, hor da Donostiarra, Ziaboga maten jara, hor da Donostiarra, adi, ja Donostiarra, Urrioko ja, San Pedro antxe sartu dala, lehen kale hortatikan, ja San Pedro eta nola, tera dan, Donostiarra, genionen bezala, indar handiz eta haizea alde zuela, aldean handitu nahian eta bere denbora bat 59 izan da, Donostiarrak egin duen denbora, 2 minutu. Hartu dizkiogu Urriokokoi, segundu bateko aldea, ia 2 segundu izan dira, eta San Pedro tarra 2-0-5. Bai, eta orain aldeak nabarmen, Donostiarrak alde egin du, eta beste biak jarraitu nahian. Ziaboga nola ikusi dituzu, txukunak, ez? Bai, bixiagoak, beste kategoriekin nabarituta, ikusten da, beste bisitasun bat, beste indar bat dutela, Bueno, baina aitza kontra dutelarik, arraunian horre Donostiarra estropada puskatu nahian, horren dabil, bigarren kale hortatik, eta adiz Urriokoko mutikoek pixkate, naiz eta estutu, lehen luzea estutu induten Donostiarraren lan horri, baina bain pixkak gelditzen hasia dira, eta San Pedro tarra gian pixkak gerturatu zaio lehen kale hortatik Urriokoko batelari. Lasai, ongi, txuku, Donostiarra jakiniez dominatzen nahi dela. Bai. Ligan egia da, Liga San Pedro irabazi du, baina estropada honetan, ikusten dugu, Donostiarra gaina paladak igotzen orain ikusten dugu, bixi datorrela, eta zaila jartzen nahi zaila aurkariei. Oso zaila eta ematen du ia estropaia puskatuta duela Donostiarra. Ikus dezagun bigarren Ziaboga honetan, aldeak nola zenbatekoak diren, baina 3 bateleko aldea izango du. Agian une honetan Donostiarra, bai Urrioko eta baita San Pedrorekiko. Ordoa Donostiarra, 3 lasai eramanez bere batel hori, eta Ziaboga emateko, ea nola ematen duten, txukun erritmo nahiko uniformean, ordoa Donostiarra, bere denboa itxia, ja Donostiarra, hor dator ere Urrioko, gauzak nahiko nabarmen, kostatzen atatzen, Urriokoren... Arraun txiki eta guztiakin. Hoi da, Urrioko, eta guain San Pedro tarren Ziaboga, ordoan, ja San Pedro, gazak nahiko garbi, nabarmen, itziar, aldeak nahiko nabarmenak, eta Ziaboga nola ikusituzu? Ziabogak oso onak iruditu zaizkit, eta gehien bat, konparatzeko ikusten da hauek esperientzia eta bat indar gehiago dutela, behin patroiaren lana, arraunlariek, 2 paladekin nola lortzen duten batel guztia biratzea. Eta orain arteko kategorietan zailtasunekin ikusi dugu. Zaitasunekin alaxe da. Bueno, 4:22 egin duenen denbora hain zuzen ere Donostiarra, 4:25 Urriokok eta 4:47 San Pedro. Estropardia oso zaila izango da, ja postuan ikustea da finkatuta daudela 1-2-3 estropa amaitu arte. Emozia zugu, baina arraunean nola egiten ari diren eta zer nolako lan egiten ari diren, pozgarria ikustea nola doazen. Bai, eta irudiak ere oso polita dira, dronarekin dauzkagunak, kanpoko motorrarekin, eta beste perspektiba bat ematen du, eta bati bat gazte mailakoetan ikusi ditugunak, ez daudela ohituta telebisatutako estropadetara, nik uste Gipuzkoako Federazioan partetik ekimen oso polita dela, horrelako ekitaldiak edo estropadak YouTube bidez edo streaming bidez jarraitu alizatea horrelako irudiekin. Halaxe da, aldea nabarmena izaten ari da, bata bestearekiko, eta Gipuzkoako Arraun Federazioarekin egiten ari lana txagotzekoa da, eta hemen ikusi dugu, eta ikusten ari zarete, zuen ordenagailutik, telebistatik, etxetik, barrutik, hemen dagoen pantailatik,
ere estropada jarraitzeko aukera ona. Horra Donostiarra, argi Donostiarra, beraren hirugarren Ziaboga, ja Donostiarra, 6:38 Donostiarrak egin duen denbora, ordoa guain Urjokoren Ziaboga, ja Urjoko, 6:49, Urjokoren lana, 6:49, eta San Pedro hor da bilanean ja, San Pedro 7 minutu justuan egindako lana. Aldeak nabarmenak, aldeak garri, Donostiarraren alde, eta irudi polita guain, Doronetik zenioen bezala, badia guztia ikusten dena, hor San Juan Paseiko sarrera eta irtera, kaiako sarrera eta irtera, aldea nabarmen ikusten diare bat eta bestean nundik datozen, eta ja esan diteke absoluto mailako gizonezkoen senior mailako txapelketa Donostiarrak iraziko gura. Eharrak irudiak, bai, pixelen bitez inako lana, eta nabarmena beraien lana teknikari guztiek egiten ari den lana, bai, errizadoreak, baita kamaran lankide guztiak egiten ari den lanak ere txalotzekoa da. Hor da Donostiarra nabarmen lehen postu horretan itziar. Bai, eta arraunan ere txukun, ikusten dugu, uretan usten duten uera, ez da, arrauna pasaz, usten duten irudia, baita ere. Halaxe da, usten ari dien irudia, eta, bueno, 7 txapelketa izan ditugu, guztira, ez? 7 txapelketa. Hau 8. Izango beharko luke, baina neskenak ez du izan. Absoluto mailan. Ez, hau 7. da. Hora, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bai, kontatzen daztu zaigoia. Eta 6 txapeldun desberdin, pozgarri hau bai? Bai, nahi iruditzen zait baietz, ezta? Azkenen beti berdinak irabazte badu, monopoliak egia da izan direla urteak, bai, San Juanek, horiok ere bai, Tolosaldeak, bandera bat baina ia 4-5 eraman izan dituztenak. Urtengoen talde guztiak ari direla lanen ikusten da, eta kategori bakoitzen batek irabaztea, pozgarria, San Juanek hortxe biak etorkizun mailan, eta guazen amaiera ikustera. Argi hor dator Donostiarra, azkeneko txampan, Donostiarrak, azkeneko txampan. Ja Donostiarra, txapelketa bereintzako 9-06, Donostiarrak egin duen denbora. Urjokok ere amaitze hartu bere lana, hor datoz, etzarin da bere arraunlariak, ja Urjoko 9-20, Urjokoren denbora, eta azkenik San Pedroa etxeko batela, txaloak ere zalegnak, 3. postuan bukatzear bere lana, San Pedroko batelan, ja San Pedro 9-40 denbora eginduna. Beraz, guk hartutako denborak, 9-06 Donostiarrak, Gipuzkoako txapelduna, 9-20 Urjokei, 9-40 San Pedro. Asma binde, epaimaiak eta gure denbora berdina izan dira. Eta guain azkeneko bandera emango zaie, hain zen ere Donostiarrako lemazaina den Jon Iruretagoienak jasoko duena, txapeldunak hauesek izan dira. Ioritze Orbegozo Fidalgo, Xabat Olaetxea Arkotxa, Xabat Pastor Gurrutxaga, Luis Manuel González Castro eta Jon Iruretagoiena Rama, Gipuzkoako txapeldunak, senior mailako txapeldunak. Hor gerturatzen hasia dira, gertuetu daitezela pixkaturun ikusten ditugu, ia gerturatzen dien, eta hor irtera nahiko hasiera-hasieratik eman diote itziar, eta hasiera-hasieratik alde egin dute Donostiarrak. Bai, hasi eta bukako estropada bat izan da, hasieratik aurrea markatuz, eta pixkanaka taldekidei gehiago ateraz. Eta, nik uste hauek begiz ikiko dutela urrengo asteko estropada. Euskadiko txapelketa, ez dugu? Euskadiko txapelketa hori da, eta ja Bizkaitarrekin topo ingo eta ber. Bai, zierbenak eta hori izango dituzte ez da, normale oike zierbenak prestatzen dute olako txapelketak. Bermeok ere, bai, eta ea. Bueno, datorren asteko gauza kontuak izango ja, lehenengo gaurkoa bukatu barko ditugu, eta gaurkoa bukatzeko, falta zaigun gauzoan bakarra,
donostiarrak bandera jasotzea, hori ikustea, eta bandera hori astintzeko aukera duten donostiarrako gizonek eta bere lemazaina den Jon Iruretagoiena. Donostiarra ordoa bandera jasotzea, aukera dugun hori ikusteko. Badiru, ikustet eman dietela, baina ez dugu ikusten hemen dikan. Aukera dugun hori ikusi, ordoa ja, bandera jasota, orain Jon Iruretagoienak eskutan duela bandera, arrauna zedida baten gora, bandera astien du, hone baki bandera astentzen ez da? Bai, azken urteetan bateletan, hemen ibilidia punta-puntan. Nagusi izan dian. Eta orain arrauna gora. Zorionak Donostiarrako batelari, hone baki bai, bandera astitzen edo, dena. Dakite bai, bandera astitzen, bai bat eta bestea. Aizea ere ikusten da, nola... Nabarmen. Kostatzen den. Eta esango nuke izango dela azkeneko imagina Donostiarrak bere banderarekin. Eta azkeneko hausnarketa bezala, zer esango genuke Itziar gaur ikusi dugunaki, batele mundua dagokionekin, hemen Gipuzkoan ja batela bukatzen dira. Trenerilak hemen digan uste 3 astera hasiko diala, eta baina batelakako txapeketakin zen izango izateke zure azken hausnarketa? Parte hartzaile asko izan ditugula, infantil mailan agian mutiletan pixkat eskas, eta senior mailan bai gizonezko eta emakumezkoetan, baina gazte mailetan talde asko daudela, eta horren hori adibide, talde ezberdinek irabazi dituztela bandera kategoria ezberdinetan, eta hori iruditzen zait oso pozgarria dela Gipuzkoako arraunarentzat. Halaxe da, goratu ezagun, horiok irabazi dula infantil mutiletan. Aldiz irabazi duen esketan, infantietan, etorkizuneko txapelketetan irabazle izan ditugu Pasaidonimaneko bi ontzia, bai nesketan eta bai mutietan. Ibaika mutiletan irabazi du juvenil mailan, nesketan juvenil mailan Erranik eta senior mailan Donostiarrak. Gure aldetik ez dakit zeo zer gehiago esan nahi dute duzun, Itziar? Plazer bat izan dela gaur hemen egotia estropada hauek komentatzea, eta iniziatiba, Gipuzkoako Federazioan partetik, estropadak zuzenean ematekoa, eta gazte mailako talde hau edan nahi, horrelako espazio bat ematea, pozgarria iruditzen zaitela. Halaxe da, zorionak Gipuzkoako Arraun Federazioari, zorionak parte hartu duten talde guzti hori, eta gure aldetikan ere, zorionak ere lan teknikari egin duten nei, kamarak, baitare realizadore, teknikari guzti ere, zorionak, irudiak, izugarriak izan dira, eta gure aldetikan ere, beste bat arte. Hurrengoan, ikusiko noiz izango da, baina guztiz eta gozo-gozo egin du lan hemen, Gipuzkoako bate txapeketan, beraz, beste bat arte, ongi izan! Aio! En esta, la que va para allí, me liberas un poco para que esa no esté tirante, ¿entiendes? Mira las manos, Intenta ir liberando de arriba hacia abajo los nudos. Le voy a decir a José que acerque todo hasta la valla. Sí, ya voy yo y pillo ya las tachas. A ver, José, acércate todo con la pulpo hasta la valla, lo más descensado que puedas, y ahora vas hecho y le recoge el cabo. Oye, déjale bien de mano para que luego se pueda pillar desde ahí.